Arratsaldeon. 500 urte estrategiari gabe. Izenburu honekin abiatzedan hitzaldi ziklo hau, aurreko urtetan Indian beste ziklo batzun jarraipena da. Horrega iritzi taldeak urteak daramatza gai honen inguruan gogoeta eginaz eta baita gogoeta bultzatu zeren. Ta hortarako ba besteak beste hitzaldi zikloak antolatu izan ditu. Aurtengo hontan, 2012. Urtea hasi berria daukagula, ba 1512ko konkistaren data garrantzitsuari ite dio erreferentzia tituluak, naiz ta ba konkista lehenagotik hasia izan hasi zala jakin. Pentsatze dut hemen elkartu gean guztiok gure herrian egoera politikoarekiko kezkak bultzata gaudela hemen eta horri ba irtenbide bat bilatzen ba saiatzen ari gala, ez? Egoera hori aldatzeko, independentzia lortzeko, saiakera ugari egondia herri hontan eta esan liteke etengabea izan dela herri honek ba beti erakutsi duen, gaur arte erakutsi duen resistentzia eta indarra eta kemena. Baina hala ere, tituluak, zikloaren tituluak esaten duen bezala, ba, estrategiari gabe jardun dugula esaten dugu. Ta zergatik, zergatia, ez, titulu honen zergatia aipatzeko, ba, beharrezkoa ikusi dugu, ba, estrategiarik ez dagoela esateakoan zer esan nahi dugun hitz horrekin. Orduan, lehenengo ba guk estrategia ez dagoela esaten dugu, lehenengo gauza irutzi zaigulako estrategia bat izateko helburuak argi eta garbi finkatua egon beharra daukala. Eta gurea bezalako herri okupatu batean helburu estrategikotzat hartzen dugu erakunde baten erakunde batez hornitzea eta erakunde horrek nahita nahi ez momentuko egoera zapaldutako egoera hau mantentzen duen indar erlazioak gure alde aldatzeko gai izan beharko lukela. Helburu estrategiko hori garbi izan da, gure baliabideak helburu horrekin orekatuak egon behar dutela pentsatzen dugu. Ta bestalde, beharrezkoa da baita ere aipatzea, ba askotan esate delako helburu taktikoi buruz hitz egite delako, ba ez dugula guk inolako pausu taktikorik ulertzen estrategia baten barruan txertaturik ez palima dago. Azkenik, estrategia ez dugu ba paper batean idatzitako formulazio bat bezala ulertzen, ez da teoria huts bat, baizik eta ekintzez osatutako martxan dagoen praxis bat bezala ulertze dugu. Hortarako hala ere, ba, aurretik zer lortu nahi dugun, ba, garbi eduki behar dugu, gure helburua errealitate bihurtu aurretik gure buruetan ba, nahi, ondo finkatuta egon beharra dauka. Ta hortarako ba, ikuste dugu denon artean elkarrizketa beharrezkoa dela, eta horregatik ba, horrega iritz taldetik beharrezko ikuste dugu, olako espazioak sortzea guztion arteko elkarrizketa bultzatzeko. Orduan ba hitzaren esan nahia hola ulertuta esandako puntu hoiekin, ba gure aldetik esate dugu behintzat estrategia nazionalik ez daukagula, herri estrategiarik ez daukagula. Ulertze dugu gaurko munduan bizi ahal izateko gure estatu konkistatuaren berraktibatzea helburu minimoa dela. Eta horrela ba herriak erresistentzia paregabea erakutsi duen arren, ezkea amestutako helburu hoietara iritsi. Orduan, pentsatze dugu estrategiari gabe ezkarela iritsiko independentziara eta estatu propioaren berreskurapenera borondate ona izan arren. Ta ulertze dugu baita ere herri honentzat demokrazia independentziarekin hasiko dela. Orduan, aldez aurretik, independentzia lortu aurretik ezin degula demokrazia hitz egin. Ta beraz, ba kezka horrek ekarri gaitu ona, Espainiar eta frantses imperialismoak sartze diguten mota guztitako trikimailuekin eta kutsadura ideologiko horri aurrei iteko ba gure herriaren sistema immunea garatzeko pentsatze dugu beharrezkoa dela holako espazioak sortzea eta ideologia propioa jorratzea. Orduan ba horretaz guztiaz hitz eginaz ba ea ba denon artean kapazagean gure herriak daukan indar eta potentzial horri forma emateko. Bueno, arratsaldeon. Ziklo bat da, hitzaldi ziklo bat, aipatu dugun bezala antolatu dugun hau, eta gaurko lehenengo hitzaldia estrenatzeko ba, Paco Aristi gonbidatu dugu, topiko politikoak desegiten izenburua duen hitzaldi bat emango dugu. Ziur nago hemen gauden denok ezagutzen dugula Paco, ez naiz luzatuko aurkezpenak egiten, bera pertsona kritiko bat izan da betian ikan, da hainbat ikuspegi erakutsi izan ditu, ba, prentxan, liburutan eta bar, eta azken bolada honetan ba zenbait idatzi plazaratu ditu berrian batez ere egungo egoera politikoaren inguruko hausnarketak eginaz
eta eztabaida sortu dutenez ze horiek testu horiek edo iritzi horiek, eta guk esan deunez ba eztabaida eta gogo eta ideien elkar trukatzea eta bar funtsezkotzat jotzen ditugunez gure helburuak lortzeko, ba gustora gonbidatu dugu Pako. Orduan hitza eman aurretikan ba pare bat ohar, besterik gabe 9etako muga daukagu, 9etarako bukatu beharra dugu. Baina hitzaldia eman ondoren ba izango da tarteri bakoitza bere ekarpena egiteko edo galdera edo zalantzarik izan ezkero ba Pako hori berari luzatzeko. Hori bai eskertuko nizueke ari gabeko mikrofono bat iongo da, hitza eskatu eta mikrofonoarekin hitz egin ba denok entzun dezagun da grabatu gaiatu egin. Ta besterik gabe ba eskerrik asko tortzatikan da Pako hori ongi etorri emango diogu. Abertzale jaun andreok. Buenas tardes. Arratsaldeon, ongi etorri. Ni pozik etorri naiz ona, pixka darrituta ere bai, nire hitzek azken hilabete hauetan eta hartu duten zeagatik ez da, sonagatik eta komentariak eta bar. Baina beste gauza askorengatik ere bai, harrituta. Harrituta nago. Pozgarria da, eguraldi honekin eta usartu zarete, txeko epela utzi eta ona etortzen, ez da, independentziaren inguruan, gogoeta batzuk entzuteko, aretoa bete-bete eginda dago eta, bueno, poste naiz. Nere lehen harridura, artikula hauen arira eta izan da, espero ez nuen gauza bat, zer segiro zakarra somatu dudan erantzunetan eta bar. Ni pentsatzen nuen, edo espero nuen, edo nahi nuen, ba, aro politiko berri bat, hasi zela eta aldarrikatu zenean, oindala urte bete inguru, ba, horrek ekarriko zuela, horrek zabalduko zuela gogoetarako aukera bat, ez da? Hemen urte askotan, egon gara oso giro txarrean eta jende asko, jende interesante asko isildu eginda, gogorra zelako, zenbait gauza esatea giro hartan, eta beste jende interesgarri asko isildu arazi egin dute hemen urte askotan. Eta oso oso erraixa da jendea isilaraztea. Nahikoa da bere hitza agertzeko plataforma guztiak kentzea. Egunkariak, debatelekuak, hitzaldiak, telebistako tertuliak, eta bar, eta bar. Ni pesatzen nuen, bueno, orain aro berri honetan, ba, aktibatuko da, behar bada, lo ez, gordeta edo baztertuta dagoen ahalmen inteligente hori, ezta, ahalmen ideologiko hori, jende askorena. Eta horrela sinitzen ni ere, ni ez naiz zola bereziki politikoa, eta ez naiz bereziki zientzia politikoetan, eta sartutako persona bat, baina interesatu izan zait beti, politika nola ez, politika da. Nahi eta nahi ez, gure bizitzan dagoen gauzarik garrantzitsuena, politikak ordenatzen du, politikak zehazten du, zure bizitzan nolako izango den, zure kultura, ze ahalmen edukatibo izango dituzun, ze ahalmen deportibo izango dituzun, zure herrian gauza guztiak, politikak zehazten ditu, eta Euskal Herriarenak gehiago interesatu izan zait, ba, zegoera ankerrean gaudelako, eta hau menpeko herri badelako, Espainiaren sistema politikoaren barruan, kokatuta dagoen subsistema politiko batean bizi den herria. Eta subsistema politiko batek dakar baita ere, subsistema kultural bat, azken batean, eta subsistema edo azpisistema linguistiko bat baita ere. Horru, nire kezka, eta gaina kuriosoa da, ze jende, hainbat jaso ditut gutunak, gero aipatuko izkizue, jaso ditut hainbat gutun, eta jo, esan izan diat, zertan sartzen zea gauza horietan, zuk zer, eta jo, esan nion, behira, haina izirakurtzen une hauetan liburu bat, William Butler Yeats, idazle irlandarrarena, eta sarenan jartzen du, William Butler Yeats, dramaturgo ensayista decidido partidario de la independencia irlandesa. Está considerado por la crítica inglesa como el poeta más grande, fue además un excelente prosista y premio Nobel de literatura. Nik hau nahiko nuke nire biografian jartzea, noizbait. Ez naiz izango excelente prosista, ez naiz izango premio Nobel,
baino un decidido partidario de la independencia vasca, que al final se consiguió. Gustatuko litzaidake. Orrun, bueno, hemen parte hartzea niri oso garrantzitsua egiten zait, alderdi guztietatik, Euskal Herriak behar duela. Uste dut, baina baita ere ikusi dut hilabeteotan, gure, bueno, egunkaritan ateatzen diren artikuluetan, eta elkarrizketetan agertzen den jendeak esaten diren gauzetan, eta ikusi dut, beherakada kualitatibo handi bat. Gure ahalmen ideologiko, politiko eta gogoetaren beherakada handi bat. Bun, halako desaktibazioat. Askotan izan da, lelo bat, erabili da, herria aktibatu behar dugu, esaten zuena. Eta ni ikusi dut, herria aktibatzearekin batera, garunak desaktibatzea etorri dela. Hori sentitzen dut. Eta ni hasi naiz, nire testuak botatzen, hilean behin idazten dut, artikulu bat, bi folio tardi idazten ditut hilean. Politikoak agertzen dira, telebistan egunero, egunkarietan 6-7 horri, egunero, irratietan egunero, egunero, egunero bastar guztietan. Nik hilean behin idazten ditut bi folio tardi. Eta ni akusatzen daute, pulpito batetik itzeitea. Akusazioa da pulpito bat daukadela, eta itzeitu dela. Dituletzen, pulpitoa besteak daukate. Iruintzen zaite hemen dagoela, oraindik ere geratzen da, garai zaharretatik geratzen dira inertzia asko, errezeta zahar asko, pentsamolde zahar asko, eta horietakoa da nolabaiteko estalinismoa pentsamentuan. Eta nolabaiteko jerarkiaren zapalkuntza pentsamentuan. Eta nolabaiteko genera zaharra esaten zutena, ez? Ordeno imando, eta taktika militarra, pentsamentu beren gainean. Hori, sumatu du, ni pixka bat hilabete hauetan. Eta gero euskaldun hori gertatzen zaigu oso oso arrarua. Zakarrak gara gure artean. Ez dugu gure artean ikasten. Hitzaldi honen azpititulua da, topiko politikoak desegiten, edo ikasi dizagun politikaz hitz egiten haserretu gabe. Ze gu haserretzea da etsaiaren garaipena. Beak hori nahi du. Gu ez gaitezen antolatu. Zerbait potentea aurkeztu ez dezagun. Eta gure kontraesanak bizitzan egoten dira. Eztabaida nahi garenean kontraesanak egoten dira, baina behin martxan jartzen denean estrategia politikoak, kontraesana beti da akats bat. Kontraesana da zerbaiten sintoma. Zure kontraesana da baita ere etsaiaren garaipena. Eta kontraesana normalean etortzen dira estrategia bat ondo lotuta ez dagoelako. Esaten nahi nintzena, euskaldunok ez dugu elkarren gandik ikasten, baina Eskoziatik etortzen diren guztien gandik ikasteko deseatzen gaude. Pasadan astean hemen izan dugu inbazio eskozes bat. Hitzaldi bat egon da, elkarrizketak egon dira egunkari guztietan, berrian hiru egunetan hiru persona, Eskoziak hiru persona etorri dira, eta denok horren inguruan ikasi nahian, aber, Eskoziako eredua. Eta berdin, Kofi Annan edortzen bada, berdin Ego Afrikako ez dakin hor, Irlandakoak. Kanpoko ekin gera oso adeitsuak, oso interesatuago da, aber, behira ze interesantea, tipo nintzaldea. Eta gure artean, ez dugu, ez errikasi nahi, dugu itzegin nahi. Daukagu politikarekiko harreman tenso bat, azarrarazi egiten gaitu duena. Nolabait, mehatxu bat hartzen dugu, mehatxu bezala hartzen dugu, kritika politikoa eta gogoeta politikoa. Eta hori ez zait iruditzen sanoa denik herri batentzat. Bueno, hau esan da, 11 hitzetan antolatu dut nire hitzaldia. Lehenengo hiru eskutitz batzun ingurukoak dira, esan ezake hiru letter jaso nituen oso denbora gutxian. Lehen letter hori, letter horietako bakoitzak, letter eskutitz bakoitzak, tontua ematen dut, eskutitz bakoitzak sintoma bat agertzen du, topiko baten sintoma. Lehenengoa da, bi
eskutitz horiek pribatua dira, ez dintzen esan, orduan izenik bestia publikoa egintzen. Bata, zinegotzi batek, iratzi zidan, tipo batek, ezagun batek, eta gutxi gora bera esaten zuen, jo, oain independentziarekin zatoz orain, ez da orain garaia, hori utzi gerorako, orain beste lehentasun batzu ditugu. Bale, eskaldunok, beti ari gara, gure independentzia atzeratzen. Beti uzten beste gare baterako, beti daudelako beste lehentasun batzuek. Ni guzti dut, igual oker nago, igual oker nago. Eta ni naiz, hain parentesi batean esango izan, ni naiz, islari bat, oker egotea nahiko lukeen aurain momentu honetan. Ni esaten ari naizen gauzak, nahiago nuke oker banengo. Eta izango naiz bakarra munduan, islari bakarra, oker egotea nahi duena. Eta hemen digo goi urtera, ikusiko banu, gauzak norabide hon bat hartu dure eta konpondu dela, ateako nuke nik artikulu bat esan ez, oker nengoen, eta nire ahalmen mentala oso murriztuta zegoen garai hartan. Eta aitortuko nuke gustora. Nik kezka daukat, susmoa, ikara daukat, azken 50 urte hauek alferri galdu dira, independentziari dagokionez behintzat, alferri galdu dira, susmoa daukat beste 50 urte ezote ditugun alferrik galduko. Oso garrantzitsua iritzi zaik garai hau. Eta garai hau da, inoiz baino gehiago gogo eta behar duen garai bat. Gaina oso garai polita izan behar luke, zen desaktibatu dira hainbat tensio une, ari dira gauza batzuk argitzen poliki-poliki, sufrimenduari dagokion alorretan eta bar, izan behar luke garai polit bat. Eta ez da horrela gertatzen ari nire ustez. Bueno, independentziari buruz, nik uste dut eskaldunok independentziari beldurra diogula. Edo ez dugula nahi, independentzia. Konturatu zarete gauza batekin, pasaden urtean hauteskunde bi hauteskunde kanpaina izan dira. Oso intensuak, oso promozionatuak, publizitatuak, arrazoi diferentegatik. Eman dute hauteskunde horien inguruan sekulako informazio pila, gogo eta pila, sekulako txapak ere bai. Eta apenas independentzia hitza nik ez dut entzun. Pasaden urtean independentzia. Zuek egin hola. Gogoeta auditibo bat edo gogoeta irakurrizko gogoeta bat. Leku askotan ikusi duzu independentziari buruz hitz egin dela, hemen ez da hitz egin apenas independentziari buruz. Hemen sortu dira bi eufemismo, erabakitzeko almena eta gure etorkizuna ez dakiz zer. Horren inguruan esaten dira gauzak, beti urruneko gauza bezala. Independentziaz ez da hitz egin. Pasadan astean hitz egin dugu atope independentziaz. Baina hitz egin dugu Eskoziako independentziaz. Eskozeza joan dira, gu hemen geratu gara, markatu ez da errabiskat, egualdi honek inda. Eta, oain, ja, bukatu da independentziaren gaia. Ja, beste sei hilabetetan hemen ez da iten independentziaz hitz egingo. Berriro ere, irlandes bat etorri arte bisitan. Piska bat horrela funtzionatzen dugu, honez esan nahi du. Euskalduno dakoagula, independentzia, euskalduno ez dugu sentitzen deseoa. Gauzen deseoa da, gauza horien lorpenan aurrekoa. Lehenengo deseatu egin behar da zerbait. Grina euki behar da, irrika, naia. Gero etortzen da hori lortzeko gogoa. Eta hori lortzeko beharren estrategia bat antolatzeko gogoa. Eta ahalmena, baldin badago. Deseoa. Euskaldunok ez dugu, independentziaren deseorik. Ez dago. Urrun dago, independentzia. Eta deseoa egiten da polik-polikin, deseoa egiten da pedagogia eginez, egunero, urtero, da markadetan. Pedagogia eginez. Eta gauza interesgarri bezala orkestuz, independentzia. Gauza desiragarria, gauza importantea. Gauza klabe izango dena. Inkluso zure bizitza, justifikatuko duen zerbait, zure bizitzan sekulako ikuskizuna izango den zerbait bezala, sentitu behar dira. Gauzak eta independentziarekin hemen ez dugu egiten hori. Hemen inork ez du hitz egiten independentziaz. Hemen pedagogia pixka bat egingo balitz, eta ez da zaila. Hemen hasiko balira futboleko jokalari batzuk. Esaten, jo ba, independentzia nahi du, nik gustatu litzaidak ikuste eskolari independiente bat. Gure aitonak egin zuenan, gerra, ez dakitzer, eta ba, zor diogu aitonari. Edo sukaldaria, gure sukaldari ospetsuak ateago balira esan ez, jo, Euskal Herria independente balitze, ondo gu.
denok emango genuke, aziko guineke, eta gure ekimen kulturalak, gastronomikoak, industrialak, ekonomikoak, aziko lirake denak, ezta? Eta gu sukaldari bizala ere, izango guineke, herri independente bateko, sukaldari goren, eta munduan, orain baino errekonozitoagoak gainera. Ikusten baldin baduzue, munduko jatetxeik onenaren zerrenda, onenen zerrenda urte hori etortzen da, esaten dute, los 10 mejores tal, esaten dute, hay 3 españoles entre los 10 mejores restaurantes del mundo. Hola, orkesten da notizia, telediario guztietan, 3 españoles entre los mejores restaurantes del mundo. Eta bi dira euskaldunak eta bat katalana. Bat katalana zan, arria, oain utzi dio, euskaldunak dira hartzak eta aduriz. Españoles. Orduan, independentzia bagenu esango lukete 2 restaurantes baskos entre los mejores restaurantes del mundo. Esango lukete mundu guztian. Eta hori sukaldarientzat ona izango litzateke. Adidez, oin, gure sukaldariak noiz ikusi ditugu pankarta baten atzean, reivindikazio, herrikoia den zerbait reivindikatzen. Inoiz ez dute hartu pankarta bat, ez, euskararen alde, ikastola baten alde, futbol selezio baten alde, gutxiago, presoen alde. Inoiz, eta horiek bihurtu dira pixka bat, joder, edo bihurtu ditu prentsak, gu guztion embajadore eta munduan dira, gure aurpegia eta ona datozena, zineko artistak haien jatetxe da doaz, eta joder, bihurtu dira, hain dezatela aldutena, baina bihurtu dira erreferente nagusiak eta erreferente faktikoak. Deseoa pisteko orduan, jateko deseoa piztu nahi digute guri, joan gaitezen, jatera, haien etxeetara. Modu berean, piztu dezakete, independentziaren gogoa, egiten baldin bada, pedagogia hori. Imaginatu agertzen direla lau industria gizon, hemen, pentsaurreko bat ematen, eta esan ez, jo, Espainia ekonomikoki zama bada gure ekimen industrialaren zat, zama ikaragarria. Gure datu guztiak hobea dira, gure banka hobeto dago, gure enpresak askoz hobeto hornitua daude, esportazio gehiago dituzte, dena dago, langabezi gutxiago dugu, ez dakiz zer, baina Espainia sekulako zama da, Espainia ari da gu, beheraka tiraka ari zaigu, Espainia, eta ondoratzen ari gara berearekin batera. Soltako bagina, bum, gu goian geldituko inateke, enpresari bezala, eta Espainia dijola nahi duen lekura. Independentzia behar genuke, ekonomikoki. Pedagogia horrela egiten da, poliki-poliki eta alor askotan, eta gauza askotan. Eta azten da, sortzen da jendearengan apetito bat. Apetito, joño. Eta ez da raro egiten inkluso, zuk guain esan zemaiti independentzia eta, buf, baina jende arruntak, azpetiko jende arruntak, abertzalea direnak, buf, horrekin. Hola, gauza raro ez dute inoiz entzun independentziari buruzko ezer politik, ez gauza eder bat independentziari buruz. Inkluso txapa iruditzen zaie, nahazten dute politikoekin eta barta. Buf, egiten zute. Hemen ez da esan, hogeita marrote gautan, gauza ederrik independentziari buruz. Esan diren gauza txar asko, inkluso hori da beste gauza darriara. Euskaldunok geuk esan ditugu. Geuk. Nik hemen independentziaren aurkako teoriak eta euskaldunen artean entzun ditut. Euskaldunek diogu ez dugu boterea nahi. Ez dut ulertzen, ez dugu boterea nahi, hori noski izango da, konkistatzaileak 5 urteotan egin duela, bere lana oso ondo egin duela, koin ez dugu boterea nahi. Nik boterearen aurkako teoriarik onenak, hemen, euskaldunen ahotan entzun ditut. Eta gaina, euskaldun zea, idazleak, pentsalariak, ez dakize, psikologoak, horien ahotan entzun ditut. Logikoa litzake guk defenditzea, boterea nahi dugula, hartzea, eta Espainiak esatea, ez. Duzu elortuko edo ez, boterea oso txarra da ez dakizer, ark egitea boterearen aurkako propaganda, guk aldekoa. Baina guk egiten dugu kontrakua. Adibidez, bueno, gutunak, a ber, gero jungo naiz. Sarrera moduan eta ezke idea bat beste batekin joaten da lotzen, arilkatzen eta zaila izaten da hori moztea. Espainiak imoztea, zaila da bezala. Atzo bertan. Fermin Etxegoienek emandu hitzaldi bat Zumaian. Nik Fermin Etxegoien asko maite dut, asko estimatzen dut. Nik ez daukat ez erre personan aurka.
eta gustoko ditudolako irakurtzen ditut pertsonaien testuak eta elkarrizketak. Eta gero, ez bazait ondo iruditzen, bueno, esaten dut. Atzo Fermin Etxegoien ez egon hitzaldi bat, euskarari buruz, eta elkarrizketa bat zetorren berrian. Eta bere tesia zen, euskarak plazer estetikoa sortu behar du jendearen gan. Plazer estetikoa sortzen badu orduan hasiko da jendea euskara erabiltzen eta bar. Eta gero esaten zuen, botereak ez du zertarako balio hizkuntzaren arloan. Bat izan liteke independentista eta euskara liburu bat irakurri ez. Gani pesatuen, bueno, ondo. Zenbat Espainia daude, independentistak irakurtzen ez dutenak Espainiako espainolezko libururik. Milioika daude Espainian. Letzen ez dutenak espainierazko literaturarik. Horun, plazer estetikoa. Plazer estetikoa da botereari uko egiteko modu bat. Plazer estetikoa neurri batean izan liteke, hizkuntza bat edatzeko modu bat, baina botere politikoa ere bai. Begira, anekdota txiki bat esango izuet. Duela 5 urte, bi fraile joan ziren munduko bitokitara. Bata zan Xavier, ezta? Xavier nola, Francisco Xavierreko... Francisco edo, bueno, guk, espainolez San Francisco Javier ikasi ginen, txikitan. San Francisco Javier juntzan, Japonea. Ark euskara zekien eta espainola zekien. Beste fraile bat, bere lagun bat, joan zan Ego Ameriketara. Eta gaur egun kasualia da ez, Ego Ameriketa ia osoan espainola hitz egiten da, eta Japonen ez da espainola hitz egiten. Zein da diferentzia? Ego Ameriketa joan zenak ejertzitoa eraman zuen. Eta ejertzitoak zabaldu zuen espainola Ego Amerika osoan. Xavierrek ez zuen eman ejertzitorik. Eta ia garbitu zuten bea. Ze plazer estetiko izan zuten Ameriketako biztanleek espainolakin? Batez. Ze plazer estetiko izan zuten gure gurasoek espainolek hasi zutenean, gerra ondoren? Batez. Nik ze plazer estetiko izan nuen espainoleak hasi nuenean 7 urtekin eskolan? Batez. Japonen ze plazer estetiko izan zuten espainolakin? Batez. Hain gutxi izan zuten non ez duten espainola hitz egiten gaur egun tetzai bateri porta. Ejertzituak, botereak, gaur egun botereak zabaltzen du hizkuntza bat leku batera edo bestera. Bestela dijoa zela espainolak frantziara, konbentzitzera frantsesak espainola hitz egiteko. Espainola oso hizkuntza ederra da, begira, dauzkagu segulako liburua, segulako poeta honak. Bueno, joan zaitez eta seduzitu itzazu frantsesak. Hori ez da existitzen. Plazer estetikoa ez da existitzen atzean botere bat ez baldin badago. Eta boterea zertarako da. Pasa liburu hauek. Boterea zertarako da, begira. Pierce Hutchinson, da poeta irlandes bat. Liburua iregitzen duzu, eta barruan jartzen du, este libro ha sido editado con ayuda de la Comisión de las Comunidades Europeas. Boterearen laguntza. Slamovir Worsek, hau da, idazle poloniar bat. Irekitzen duzu liburua, eta esaten du. La publicación de esta obra ha recibido una ayuda del Book Institute de Poland. Translation Program. Poloniako gobernuaren laguntza izan du. Stefan Zweig, idazle austriarra. Oso ezaguna gaina, oso ezaguna dira idazle hauek. Eta hemen jartzen du. Tal, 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 la publicación de esta obra ha recibido una ayuda de Goethe Institut Internaciones. Ola nahian liburu dauzkat. John Berger, hau inglesa da. Quiero agradecer con todo mi afecto y gratitud la ayuda que recibí del Transnational Institute de Washington durante los largos años que pasé escribiendo este libro. Alegia, Washingtongo Institutuak ordaindu zion gizon honi, bi urteko bizitza hau idatzi zezan. Horrela, Backlog Jabe, Blues, poesia liburua. Este libro ha recibido una ayuda a la traducción del Ministerio de Cultura de la República Checa. Hola funtzionatzen du munduak. Boterearekin, estatuarekin eta liburuak lagunduz eta subentzionatuz.
Eta liburu hauek munduan hartzen dira errespetuz eta serio hartzen dira. Nazio batek bere kultura apoiatzeko, estatu batek bere kultura apoiatzeko ekiminaren barruan egin direlako eta punto. Eta gu nola gaitza euskaldunok? Beti entzuten subentzionatuak dela gure kultura, ez daki zer, sekuluako entzuten, ez da serioa, gure herria ez da serioa. Herri serio batek, estatua daukanean, estatuek ez dute elkar kritikatzen, estatu bakoitzak bere kulturen alde egiten dituen gauzen gatik. Baina zu mendeko esparro politiko batean bizi baldin bazara, ordun bai, dauzkatzu markaje guztiak. Eta kuriosoa da, japonesek ez zuten plazer estetiko izan, espainolakin, pasadan astean agertu da Cervantes Institutoko zuzendaria, esan ez bai, orain beste hiru esparrutara zabaldu behar dutela espainola, egin behar dutela ahalegin hori, eta justu esan du Brasil, India eta Japon. Eta pentsatu nuen, ah, Japon, orain dela postuen urte bideali bazenu ejertzito bat Japonera, han itzen gozan espainola. Orain ez duzu ejertzitoi, eta bain bidaliko dituzu 40 milioi euro han eskolak sortzeko, espainolan alde. Hola funtzionatzen du. Orun boterea zertako gauza hori egiteko, eta hau da literatura bakarrik, baina gizartare maila guztietan horretarako da boterea, baina guk ez dugu nahi botererik, ez? Ta teoria asko daude, John Sarasoak ere atea zuen teoria bat, aitaren etxea ez, amaren sua edo, amaren tximenea edo. Eta hurra esan boterearen aurkako zea bat, eta horako teoriak asko egon dira. Eta egon dira gure artean sortu dira, eta nik geratzen ez harrituta. Horako gauzekin, zaten, joder, baina zerratik ez duzu nahi boterea duki. Baizu? Eta beste gauza bat, askotan gure artean entzun du baiter, bai, botereak ez du garantizatzen hizkuntzaren zea, begira Irlandan zer gertatu zen. Irlandan gaelikoa, ba, galtzear dago, eta bar. Jode, kasu bakarrenetakoa da hori gertatu dena munduan. Eta hemengo euskaldunek aipatzen dute hori. Beste kasu asko daude ondo funtzionatu duenak, estatuaren apoioarekin hizkuntza batek. Noruegan eta Israelen, begira Israelen, Israelen ebraiera, ebreoa galduta zeon, eta estatua sortu zen eta jarri zuen ebreoa obligatorioa eskolan, eta gaur egun hizkuntza ofizialak dira, arabiera eta ebreoa, eta inglesa bigarren mailan edo hola. Ze plazer estetiko jasoko zuten Israelgo umeek ebreoa ikasteakoan? Batez, baina ikasi behar da eta punto. Horrela funtzionatzen dute gauze munduan. Bueno, hiru leter jaso nitun, denbora utxian. Bata idatzi zian honek. Zeinotzen honek, independentzia, horreuneko gauza bezala. Hor gertatzen da, independentzia hemen baldin badago. Eta zu, oinez baldin badagoaz, onuntza, sorrun geratzen zaizula, buelta eman behar duzu. Horren ez duzu ikusten, ez da zure imaginazioan, hau, existitzen. Eta gauzak lehenengo hasten dira gure imaginazioan. Existitzen. Gero pasatzen da errealitatera, imaginatutakoa. Baina ez bada, hasi ere egin imaginatzen, ez da pasako. Bigarren eskutitza, onintzaen beitak idatzi zuen berrian, nire askusten zait, onintzaen beitak nola idazten duen, baina persona bezala ere ezagutzen dut eta estimatzen dut. Eta harki idatzen zuen artikulu bat, ez zuen nahi patzen eri zenik, baina oso erraz, antzen baten zen, hiri buruz ari zela. Eta esaten zuen, pixka salatzen zuen, nire joera kritikoa, beti kritikatzen ari nintzela, eta jo, zen nezesidade neukan, beti kritikak egiteko, eta ni horrituta geratu nintzen. Onintzak idazten ditu artikulu bat egunean, alegia 6 artikulu idazten ditu astean, eta hilabetean 26. Nik bat idazten dut hilabetean, eta hala ere, 26 idazten dituen batek, salatzen du, ni daukadan kritikatu beharra, artikulu batian. Piskat harrituta geratu ditzen, askotan esaten ditu gozak, eta ez gara konturatzen zer ari garen esaten. Baina horrazpian beste zerbait, eta git, grabeagoa edo dago, eta dago, isiltasuna, isildu zaitez, esaten du. Hoi da hor, fonduan dagoen mezuak esan nahi du, isildu zaitez, hobeto zaude isilduta. Eta hori bere esan zidan, hirugarren gutuna idatzi zidanak. Etako
kide bat da, bueno, eta ohiko kide ohi bat izango da gaur egun, eta idatzi zian, eta gauza askon artean, esaten zian, zertan ari zara bazterrak nahasten. Ni pesatu nuen, ez nion esan, baina pesatu nuen, jode, bazterrak nahasten. Zuek etzate ibili hogeita marrutetan, bazterrak nahasten. Eta nola, baina, ze modutan, ez nion esan, baina esaten dizu zuei. Zuei, bueno, pensatu egin nuen, eta gero esaten zuen, jo, hain polita, zuen gauza polita idazten dituzu, novela, gintzan, poesia, gintzan, zergatik ez zara horiek idaztera mugatzen, esaten zidan. Isiltasuna, berriro ere. Eta niri hori oso, ez zai sano eruditzen, isiltasuna, zergatik, horratzean zer dago, isiltasuna, esigitzu, ez da, niri, zer dago horratzean? Ze hon leike, ez dakit, beldurra, egon leike? Beldurra, zeri? Zalantzak? Damuak? Errutasunak? Edo dago, bizitza politikoaren, den esan duena, kontzeptzio stalinista bat, zaten duena, guk esango dugu eta zuek egin, ez da guk esan dakoa. Alegia, ekimen politiko batek gizarte batean ditu lau oinarri niretzako, bata da emotibitatea, emozioak oso importantea era gure bizitzan, alor guztietan eta politikan ere bai, identifikazioa, empatia sortzen da emozioen bidez. Konsignak daude, politikan konsignak importantea dira, denok bildu gaitezen, leku berian gauza konkretua deskatzen, konsignak. Hirugarrena da, gogoeta estrategikoa, gogoeta ideologikoa egitea. Eta laugarrena da, gogoetaren ondoren, datorren estrategia baten gauzatzea, eta jutzea. Eta nik lagoitatik bi ikusten ditut bakarrik daudela hemen aktibatuta. Emozioa, emotibitatea handia, igual horreatik asarratzen gara gure artean. Emozioen bende, eta gero konsignak. Eta emozioek hartu dute gogoetaren tokia, ez dugu pentsatzen, sentitu bakarrik, eta konsignek hartu dute estrategiaren tokia. Horrela iruditzen zait. Pixka bat, izan litekeela, eta niri tristea iruditzen zait, isiltasuna eskatzen. Isiltasuna gizarte libre batean ez da, eta eskatzen isiltasuna. Egiten da, erantzun, beste esan dituen gauzei, erantzun, bueno, haizu bat, nik uste dut, okertza dura, ondegatik, honengatik, argumentoak, hau izango da, horrela, zuetzara konturatu, baina hemen badago, faktore bat, guk abiatuko duguna, eta, bueno, esplikatu, hori intzeza, bizkat, sanua. Bueno, aro berriaren inguruan ere, badira, teori asko, nik uste dut, aro berri hau, bueno, alde batetik eta geratu da, eta, bueno, alde batetik badator, polik-poliki, esan du lehen sufrimentuaren, lehuntze bat eta konponbide bat badator. Baina beste aldetik, aro berri bat, nik uste hemen, oraindik ere, inertzia zaharra daula eta errezeta zaharrak. Dabiltza lagueltaka eta aro berri bat ez dut ikusten. Aro berri bat gertatzen da herri batean, eta politikan batez ere, boterearen ardatza lekuz aldatzen denean. Boterearen ardatza lekuz aldatu, edo ardatz berri bat sortzen denean, hor dago aldaketa politiko bat. Baina, boterearen ardatza lekuz aldatzen ez denean, aro berri bat ez dator, alderri batek esaten duelako, bai? Aro berri batean gaude, eh? Bai, eta beste esango dute, bai? Nola? Aro berri honen atzean dago niretzako falazia bat. Guk sinestu duguna, alegia, engainatu gaituzte. Izaera, izaki edo talde politiko orok gizarte batean egin behar duen lehenengo gauza, basikoa, oinarrizkoa, ezinbestekoa, da ez dezatela engaina. Etzaiak ez aitzala engainatu. Engainatu zaitu bosten urtetan, esnatu zaitez. Orduan, aro berriaren azpian dagoen mezu hau da, bai, askotan errepikatu zaiguna, bai, eta ari gabe dena posible da.
Nena posible da. Proiektu guztiak dira posible. Hori gezurra da. Hori da esatea eta zela oztopoa independentzia lortzeko herri honetan. Eta ez. Eta zen aitzaki bat. Etzen oztopoa. Zen aitzaki bat, estaduak ondo baliatu duena gu ahultzeko. Ibitzen zain hiri. Hemen, dena posible izango da, Espainiari gabe. Orduan bai. Espainiari gabe. Espainiako sistema politikori gabe. Orduan da hemen dena posible, horren barruan ez. Eta etari gabe, nik izango nuke, gero zuek esan, ba ez nagoa doz, hor, da, eta, ba. Nik izango nuke, orain, independentziatik, orain dela bost urte bezain urrun gaudela, iaz bezain urrun gaudela, etari gabe. Espainiarik gabe izango da hemen dena posible. Aro berriaren inguruan, beste toten bat sortu da hemen eta da, ba, aieteko hitzarmena. Hori bihurtu da, baita topiko bat, eta erabilia oso elkarrezketetan eta horrela. Eta, irakurri nahi dizuet, horri buruzko, hiru testu. Bueno, Garan etorri zen, iraileko editorial bada, eta esaten du, bueno, salatzen du, Otegi kondenatu zutenekoa, eta salatzen du, taberta, gero esaten du, bueno, tal, Madrid mantiene invariable su política represiva, gero esaten du, y lo hace a pesar del clamor existente en Euskal Herria en favor de su liberación, y contra las innumerables peticiones llegadas desde el ámbito internacional para exigir un desenlace positivo. Bueno, eta gero, ondoko horrian esaten du, dokorez barkatu hemen, hemen esaten du, a ber, nondago, bigarrena, papelekin pixkan azten naiz. jode, bai, bueno, hemen esaten du. Durante muchos años, el lema de parte del unionismo ha sido que sin violencia todo era posible. No serán los estados los que demuestren, los que lo demuestren por propia voluntad, por vergüenza democrática, por inteligencia política. No será, esaten du, eta testu da egun gutxin ondoren ateatakoa, no será la comunidad internacional la que lo garantice, la que apueste inequívocamente por los derechos de los ciudadanos europeos que viven en Euskal Herria. Esaten du momentu batean, oso garantzitsua izango naziartekoa, eta gero, urrengo de editorial batean, esaten du, ez da izango, nazioarteko gizartea, hori bermatuko duena, nun zertan gelditzen gara. Gero beste elkarrizketa batean, baina ki antigueda daure asko estimatzen du. Kontua da asko estimatzen ditu ala nik hauetan, jode. Baina baserretu iten zaizkit. Inaki antiguedadek esaten zuen elkarrizketa batean, berriro baietz. Alegia, lehenengo bai nazioartea. Gero ez, no zera lakuna internazional. Eta gero berriro, azaruan, esaten zuen, bai, como recoge la declaración de Aiete, antigüedad esaten du, el gobierno español es un agente fundamental que le corresponde hablar sobre pesos, sobre víctimas y respetar lo que decía en Euskal Herria. Eta, bueno, lupa, askotan esan dena, lupa, Europako lupa dago Espainiaren gainean jarrita, Nik ez zetuzte hori egia denik. Estatuek ez dute horrela funtzionatzen. Guk lupa jarrita daukagu Turkiako estatuak zer egiten duen bertako presoekin. Lupa jarria dugu Israelen zer egiten duen. Eta egiteari uzten dio lupa jarrita daukiarren. Ez dute horrela estatuek horrela funtzionatzen. Baina bihurtu da topiko bat eta... Da diuri bai ezta. Boterea. Boterea eruz itzen dizuet lehen. Gauza kuriosoa, egun batean hola, dak, biztak zatu ziena, salatu nindun, plaz, eta salatu, alako piztu zitzaidan, tak, nola esatea, alarma,
Bueno, garako portada zan. Los 10 electos de Amaiur ante su primera batalla en Madrid. Doktorea. Ah, hau joño. Ze titular, doktorea. Emanion buelta ante su primera batalla en Madrid. Emanion buelta eta bertan, horrian bertan. Amaiur defiende su derecho a formar grupo. Pero será el PP quien decida. Zatezu, a ver, ze pasatza. Primera batalla en Madrid y será PP quien decida. Zaten duzu, ahí no hay batalla. Batalla, ¿qué batalla? ¿Para qué? Ez? Ungo dira, eta nahi badute izango dira talde kongresukoa, parlamentaria, eta nahi badute ez. Beraz, no hay batalla en Madrid. Vamos a ver si nos tratan bien o mal. Vamos a ver qué pasa. Men jarri behar lukete, los 10 electos de Amaiur van a Madrid a ver qué pasa. Hori litzake titular zuzena. Boterea, hitzak importantea dira. Hitzak erabiltzen bat ditugu, esaten badu, boterea lortuko dugu. Nahi gantigu edade, gazabra enoeta xinan esaten zuen. Olatu baten gainean gaude eta boterera iristeko erabil daiteke egoera. Ze botere? Jaularitzakoa? Jaularitzak, Euskal Gobernuaren eskuduan, oraindik dago zati bat utzik. Pentsa ze botere daukagun, ezin dugu erabaki ere egin gure eskuduan nolako izango den. Zati bat utzi dago, kendu zuen, Espainiako lege batek. Testu liburuak aldatu zituzten, duela gutxi, Nafarroa agertzen zelako autonomia erkidegoko probintziekin batera. Salatu zuten Madrilen eta aldatu zituzten liburu testuak. Boterea, ez dago botererik, hemen dago Madrilen sortutako sistema, Madrileko sistema politikoak guri emandako, utzitako, kontsezioan, alkilerrean utzitako azpi botere bat, inkluso ez da boterea da, kudeak eta baten gaineko borroka bat, eta kudeatzen ditugu eskumen batzuek, eta kudeatzen ditugu diru batzuek. Orduan, hemen ez dago boterea, ez da boterea hitzak erabiltzea oso importantea da baita ere politikan, eta hitzek egiten dute sekulako bidea garunean, barrena. Boterea, lortu, ez, hemen ez dago boterea, lortzerik. Hemen egin behar da boterea sortu. Eleak endute esea jarri. Sortu egin behar da boterea. Hori nola egiten den? Hemen badaude estrategak. Hemen falta da, Euskal Herrian baita ere, beste herri guztietan dagoen gauza bat, gauza basiko bat. Ideien eta gogoeta politikoen laborategi bat. Instituto bat. Hau daukate. Alderdi politiko guztiek eta gobernu guztiek, mundu guztian. Ideia laboratorioak, ideia unibertsitateak, institutuak, nahi duzen bezala deitu, liceoak. Sortzen joango, hor sortuko dira, estrategia baterako ideiak. Eta hor aztertuko dira, historiak eman dizkigun ikasgaiak, eta egin ditugun akatsak, hor agertuko dira, eta herentzia moduan emango dizkigu urrengo belaunaldeari, errepikatu ez ditzaten berriro ere guk egin genituen akatsak, eta engainatu ez ditzaten berriro ere. Boterea, titular bat, Bildu sube durante dos años el IRPC, Rentas de Trabajo y Capital. Urrengo titularra, los cambios de Rajoy en el IRPC hacen más limitada la reforma de Gipuzkoa. Torri de Rajoy. Urrengo titularra, Bildu aprovecha la reforma de Rajoy para elevar retenciones en el IRPC. Ez dugu botererik, dugu azpi botere bat. Boterea begira, autonomia bat ez da gauza serioa herri bat entzat. Autonomia, estatutuak ez da gauza serio bat herri bat entzat. Estatutuak dauzkate, zeak, elkarte gastronomikoek, eta herri bateko judo taldeak dauzka estatutuak, eta futbol salako talde bat dauzka estatutuak. Herri bat entzat ez da serioa estatutua. Herri batek behar du konstituzioa. Konstituzioa, eta ez egigurenen konstituzioa. Behar du konstituzioa, independente eta libre bat. Estatutuaren defentsa ez da, estatutua da land aleman bat bezala, land alemaneko tipua detortzen bat dauna esan ez, bai, ni naiz Alemaniako alako landeko presidentia, hemen ez du inorrezi bituringo, gizon hori. Suizako kantoi bateko gizon bat hemen rezitu guztun bezala, inor. Hori ez da serioa. Gogoan duzue, datu bat, Kampsek, Valentziko presidenteak,
Bueno, bere kasu atea zenean agertu zen detaile bat, Kampsek nahi zuen argazki bat atera Obamarekin. Eta jarri zuen periodista ezagun bat, peskiza horiek egiten, eta gau, nola Kamps, ez den ino hor, Kamps da autonomia bateko marrajo bat, ez da. Orrun, lortu zuen Carolina del Norteko gobernadorearekin argazki bat. Orrun, Kampsek argazkia atea zake bakarrik Carolina del Norteko gobernadoreatekin. No, ez Obamarekin. Ez da, serioa. Eta esaten denean hemen, azken aldeotan esan dira baita ere bi gauza oso politak. Norbaitek esan zuen, bai, Otegi oso lehendakari ona izango litzateke, oso egokia lehendakari izateko. Eta Urkulluk esan du duela gutxi. Esan diote, lehendakari gai izango zea Urkullu eta eskaldun ororen zat litzake ohorea lehendakari izatea. Ez. Horrea litzake lehen ministro izatea, Republika bateko lehen ministroa. Otegi lehen ministro bezala. Eta horrezko presidente Juan Mari Arzak. Jarriko dugu. Pixka bat bustitzen baldin bada independentzaren alde. Edo Andoni gaina, berintzait. Baina herri serio batek dauka, lehen ministroa dauka eta dauka horrezko presidente bat. Lehendakari bat ez, lehendakari bat izena erabiltzakegu, bale, baina ez da inoiz lehendakari bat librea izan, lehendakari bat ez da independiente izan inoiz Euskal Herrian. Lehendakaria guri saldu zaigu, jode, Agirre eta Gerra denborako epika arekin, jode, sekulako, bueno, mendago bere ez da, bere iloba, barkamenak eskatuko izkiot. baina, bueno, aparte utzita, gizona, figura politiko eta instituzional bezala lehendakari bat ez da inoiz libre izan. Beti izan da, Espainiako sistemaren menpe zegoen figura politiko bat hemen, eta horrek ez du etorkizunik herri batentzat. Lehendakaririk ez dugu behar berriro ere beste 30 urtetan ola gisa horretako lehendakariak. Bueno, boterea. Boterea, boteretik legea pasatzen gara. Legearekin ere pasatzen da, gauza bitxi bat, hemen eta kontra esana berriro ere. Presoen manifarren ondoren, ba, etorri zen editorial bat garan eta esaten zuen nire ondo iruditzen zaidan gauza, baina logika izdakoena. Simplemente cumpliendo la ley, presoen zeako mundu egitzen, esaten du, bueno, esaten zuen, en politika la confianza es para quien se la gana. Y agentes como Patxi López y Mariano Rajoy tendrían muy fácil lograrlas y comenzaran por desactivar las situaciones más extremas. Eta nik azpian idatzi nion, hombre, Rajoy badu konfiantza, badu Espainiako 11 milioi persona konfiantza du, botoetan jaso du, Duzu zure konfiantzaren beharrik, Rajoy da zure konfiantzaren bila. Diagnostikoak izan behar du politikan oso zorrotza, zehatza, ondo egindakoa eta arraildurarik gabekoa. Diagnostikoak behar du bu! Baso hau zela xe. Exaktua, eta horren gainean, estrategiari izango desaktua. Diagnostiko ez bada desaktua, zuk zaten baduzu bai, Rajoy, konfiantza lortuko luke, ez du nahi, zure konfiantzari, Rajoy nahi duzuk pakian ustea. Eta gu esaten zu, bueno, simplemente cumpliendo la ley. Algo que, curiosamente, hoy en día reivindican los abertzales y eluden cumplir los poderes españoles. Tan, nik idatzi nuen, claro, nahi dutenean legea betetzen dute eta nahi dutenean ez. Kontra esana da, autodeterminazio eskatzea, horiz baitago Espainiaren legedian. Orduan zuk eskatzen diozu, legea betetzeko preso nauzian, baina autodeterminazio nauzian, ez, ze legez, ez etza emango dizu. Orduan, hori politikan ez da posible. Politikan legea boteretsuak sortzen du, indartsuak sortzen du, legea da, Marc Bollat, katalanak esaten du oso polito eta irakurriko izuet. Legeak dira, iritzi sorta bat, talde menderatzaile batek, une zehatz batean, arau bihurtu duena. Bere interesen mesedetan. Lege horien lehentasunak, talde horren interesen lehentasunak dira. Eta ezer gutxi dute ikusteko, unibertsalki gizakiok ezinbestekotzat edo desiragarritzat dauzkagun lehentasunekin. Legea indartsua dauka, eta indartsua bakarrik hautsi dezake legea, eta nahi duen guztietan hausten du legea. Aulak, haren mendekoak ezin du hautsi legea. Hausten badu, espetxea joango delako. Edo paitua izango da, edo polizia izango du, eta bar,
Boteretzuek gauzen duten legea, Bushek gauzi zuen legea, Bushek Aznarrek, Blairrek gauzi zuten legea, irakin baditu zutenean. Nazioarteko legea, eta etzen ez pasatu. Hor daude etxean eta hilko dira bere hoean, lasai. Eh? Obama gauzi zuen legea, Bin Laden asesinatzea agindu zuenean. Eta etzen ez pasatu. Eta pentsa zean gerkeria, eh? Bakearen Nobel sariak ematen du agindua persona bat hiltzeko, eta mundu guztia txalo jotzen dio. Etzen izan, beh, bakar matzuk, baina etzen izan, Obama, tal, epaitegira, ez. Orduan, legea da, esan ezagun, boteretsuaren jurisprudent. Beha dauka hegemonia, zuk ez daukazu. Orduan, zuk eskatzen hasita, ezin duzu hasi eskatzen, ez, bete zazu lege hau, ez, hau txazu, ez zazu bete. Justu kontrakoa egingo du boteretsuak. Zuk nahiz dezuna, beteko du. Eta zu behartzen nukena, ez du beteko. Eta esaten zuen, zeak, Joseba Permatxek elkarrizketa batean, antiguedadek ere esan du hau, quien ostenta la máxima responsabilidad en el Estado español, tiene la responsabilidad histórica de buscar una solución para siempre al conflicto, está obligado no solo a intentarlo, sino a conseguirlo. Tan idatzi nion, mentira. Error de diagnóstico. Quien ostenta la máxima responsabilidad en el Estado español está obligado a mantener ese Estado unido. Punto. Hor ez da bestik. Espainiako agintariaren ardura da, Espainia batuta mantentzea. Bere ardura ez da, zure problema mantentzea. Gaur elkarrizketa baten esaten nuen, hemen independentzia lortuko da Espainiaren kontra. Espainiaren lagunduta, Espainiak lagunduta, inoiz ez. Ez da kaso bat, edo ez dut uste, baldin badago eta norbait ezautzen badu, gero esan dezala, munduan kaso bat ez da izango, herri bate independentzia lortu duena, bere konkistatzaileak lagunduta. Bai, segi, izan independente, nahi dut. Ez, munduan, azken 20 urteotan, hemen daukat propaganda horri bat, Kataluniako Omnium talde batek independentziaren alde pedagogia egiten du, Katalunian, asko. Eta hemen, El Paisen ordaindu zituzten 3.000 peseta horri hau kontratatzatik polizia. Eta hemen kontatzen da, 20. mendian, Europan izandako independentzia prozesuak. Mende hasiera, 1900 urtean zeduen Europan, 23 estatu, 2000 urtean 46 dira, bikoiztu da. Hori da joera. Eta azken 20 urteetan sortu dira 16 estatu berri. Bueno, beti ere 2000 da hemen dagoen muga. 16 estatu berri. Eta sortu dira. Batzuk, 5 sortu dira modu biolentuan. 4 sortu dira autodeterminazio eskubidea gauzatuta. Eta 6 sortu dira modu baketsuan. Autodeterminazioa izan den 4 kasu horietan, 3 kasutan izan da, botere utzune bat egon delako leku horretan. Batez ere, Errepublika Sovietarrak haiek desegindu zenean, eta bar, botere utzunea. Eta modu baketsua izan den 6 kasutan, 3tan izan da baita ere, botere utzunea. Hauek dira, independentea izateko Europan eman diren moduak edo kasuistikak azken 20 urteotan. Euskaldunok aztertu dezagun zein izan liteken gurea. Bat kenduta dago. Bat erabat ezabatua dago modu bat. Ja, betiko. Modu biolentua. Gerraren bidez, ez gara gauza. Gerraren bidez gure etsaia irabazteko. Nun aztertu dezagun gure bidean. Bueno, zordu dugu, zortzirak, a ber, aspertzen aizate, ez? Bueno, historia. Historia oso importantea da. Historia da, euskaldunok ez dakigu, gure historiari buruz zipitzik ere, orokorrean, eh? Orokorrean. Gotzone Lortza, da exiliatutako gizon bat urtetan Parisen bizitakoa, eta hain zitun lehenengo pelikulak euskaraz, peak, hautsez, dokumentalak, eta guain dala gutxi berria jarritu salgai. Eta Gotzone Lortza etorri zen ona, eta egin zioten elkarrezketa bat berrian. Eta esaten zuen tipuak, harrituta. Nik gura dudana, berriaren bitartez, edo beste dozein bideren bitartez, herria suspertzia da.
honekin izan bizu egio beste zerbait. Herria lo dago hemen, zaten du. Garagardo edan, bapo jan, ederto bizi eta besterik ez dauka jendeak buruan. Hau zaten du, Parisen bizitako tipu batek ona etorri denak, denean. Herriko edozeinekin hitz egiten dut, eta ez daki ezer. Ez Euskal Herriari buruz, ez Euskarari buruz, ezer. Orain, nire garaia baino askoz errazagoa da gauzak egitea, eta ez dira egiten. Orduan dena geneukan aurka, eta gauzak egin genituen. Polita da, pisatu nu bai, arrazoia zuen gotzone lortza, bai. Osazu izan hori bi aldiz, tak, hasiko zeizkizuta kontra. Kanariasen izan nintzen, Kanariasen izan nuen esperientzia klarividente bat independentziari buruz. Ez dut denbora izango igual dena errepasatzen, baina bueno, hau nahu nahi dut. Esperientzia klarividente bat. Kanarias da, zer da guretzat, betikoa, karikatura bat, ez da, ba, turismoa, ah, inglesak, eguzkia, bueno. Eta erosi nuen gia turistiko bat, eta zintzen irakurtzen Las Palmaseko historia. Eta zan segulako txapa. Letu goizuet, entzun dezazuen, zati bat. La muy noble y leal ciudad de Las Palmas de Gran Canaria, como así rezan sus títulos desde 1515, nace para la historia de España y del mundo el 24 de junio de 1478, día en que las tropas de Castilla, bajo el signo de la cruz, desembarcaron en la playa de las Isletas y establecieron su real campamento junto a un bosque de palmas. De ahí su nombre y un pequeño riachuelo llamado Guiniguada. Primera ciudad castellana del archipiélago, con el laborioso quehacer de los gran canarios de todos los tiempos, se ha convertido en una urbe muy densa. Tal. Bueno, historia hau zer da. Hau zeinek idatzi du historia hau. Hau idatzi du konkistatzaileak, noski. Hau idatzi du Marrillek. Hau idatzi du bere intelektua Marrillen daukan batek. Hau idatzi du konkistadore batek, hau konkistadore haien ondorengo batek, nahizta, Kanariasen bizi den. Hau da, Marrillen ikuspegia, konkistatzailearen ikuspegia. Baina sorpresa hartu nuen, ze beste gia bat erosi nuen, eta beste gian, ja, marabila bat, aurkitu nuen testua, marabila bat, inoiz, por cierto, inoiz ikusi ez duena Euskal Herriko gia turistiko batean. Esan nuke, Kanariasek gaurre hartu digula horretan. Begira zer dion, eta hau da gia turistiko bateko testu simple bat, eh? Ez da historia liburu bat, nazionalista kanario batena, da, gia turistiko bat, han, turisten artean saltzen dana, 5 €. Esaten du, la conquista de Gran Canaria se inició el 24 de junio de 1478, ja, diferentia da, hemen esaten zuen, nace para la historia, hemen esaten du, la conquista se inicia. Cuando arribaron al puerto de la isleta, las primeras tropas enviadas por los reyes católicos, estaban comandadas por Juan Rejón y fundaron la población que daría origen a la capital de la isla con el nombre de Las Palmas. Pero la fiereza de los aborígenes y su habilidad para organizarse en guerrillas provocó que la campaña se prolongara durante 5 años. Ah, egon zan guerra bat, egon zan resistencia bat. Hasta la primera del 1483, cuando se rindieron los habitantes de Galdar ante los hombres de Perro Vera. Vera se convirtió en gobernador de la isla, a la que la corona dotó de un régimen fiscal especial, con exención de impuestos, para favorecer la migración de colonizadores castellanos. ¿Ah? Táctica imperialista. A quienes, además, se les hacía entrega de tierras. Aquí ojarraitzen du, papapá, kontatzen. Beira, ze diferente historia nola kontatzen den. Pon, konkistatzaileak, eta konkistatua izan denak, baina konkistatu izan dela kontzientzia daukanak. Eta ausartzen denak, gia turistiko batean, igual gaut despeditu zuten redaktore hau. Ez da git. Baina begira, hiru datu. Erresistentzia egon zen, erregimen fiskal, zergak kendu zizkieten, Espainiatik etorri zitezen, kolonizatzera, eta lurrak eman zitzaizkien. Hori da, kolonizadore guztiaren abecedarioa. Konkista,
zerga bereziak, lurrak entregatu, eta bertako kideen laguntza eskuratu. Abezedari ba. Gero sorpresa handiago hartu nuen, irakurri nuenean, el dia, Tenerifeko egunkaririk, egunkari nagusia da, hemengo diario asko esan dezagun, eskuin hola hitzen da. El dia, hiru artikulu luzez zetozen independentzia aldarrikatuz. Ez dut hemen denborarik, dena erakurtzu, irakurriko izkizuet aukeratutako zati batzuek, egiten duelako oso diagnostiko ona. Eta hau dira egunkarearen editorialak. Nos llena de alegría, bueno, españoles dago, nos llena de alegría que presidente del Centro Canario se muestre partidario de la independencia de esta tierra. Llevamos tiempo diciendo que basta con que se alce una voz en cualquiera de las instituciones, están pidiendo la libertad de esta tierra para que se ponga en marcha de forma oficial un proceso que ya camina a nivel popular, el de la consecución del Estado Nacional Canario. Es que encabeza la lista de nuestras preocupaciones el bienestar de los canarios, un bienestar que no podemos alcanzar mientras no seamos nación independiente, mientras estemos colonizados por España. Esaten dute, gaur, estamos colonizados por España. Guk ez dugu esaten. Ja, hain gaude Espainian sartua, hain dago gure politik Espainiaren orbitan. Bueltaka, ja, ez dugu esaten, bai, Espainiaren mende. Ia inork ez dugu esaten Espainiaren mende. Gaudenik, haue bai. Gero beste bada, antolatzea ideia hauek. Realidadea, hori beste gauza bada. Baina esatea bera, ja, da oso paso importante bat. Mientras estemos colonizados por España, mientras las oficinas de la Hacienda Española rapiñen nuestros recursos, como saqueaban antaño los galeones españoles el oro y las especias de las colonias americanas. Luego esaten du, en esta casa confiamos y apoyamos primero en la AIC y luego en la ACC, Coalición Canaria. Pensábamos que era la mejor opción política para librar a estas islas de las garras de los colonizadores que llevan casi 6 siglos arruinándonos. Guk esaten ez dugun beste zerbait. Llevan 5 siglos arruinándonos. Ez, dugu esaten, dugu uste, ala denik, igual ez da horrela, ez da egit. Un fiasko maiúsculo en el caso de Paulino Rivero, orduan kritikatzen dugu gogor, Koalizión Canaria horrek egin duena, tal, izan iteke pixkat igual hemen PNV-ek egin duen antzeko zerbait, ez da egizeguru, baina. España tiene que concedernos la libertad. No solo porque Canarias era una tierra libre antes de que llegaran las tropas regulares de Castilla y los mercenarios que las acompañaban, ni porque estemos lejísimos de la península ibérica, ni porque siempre estemos bajo la amenaza de anexión de Marruecos, ni porque el holocausto cometido con nuestros antepasados, los guanches, exige una reparación. Hemen egon zan holocausto cometido con nuestros antepasados navarros? Ez, bai? Erantzun beharko diogu. Es un crimen político y social seguir saqueando los recursos de un territorio mientras la gente que vive en él pasa hambre. Bueno, zaten ditu lako gauzak, gero jendearen komenta joa daude, eta dago abioetako piloto batena. Esan, sí, sí, independencia, muy bien, yo soy un simple piloto, pero me encantaría vivir en una Canarias independiente y tal. Zaten du tipuak. Da jarritzen du, kritikatzen du, la independencia de Canarias es imprescindible e ineludible. Es justa y, por lo tanto, tiene que llegar. Tiene que llegar y llegará, aunque no hagan nada para ello los partidos estatistas, aunque no hagan nada para ello los partidos estatistas, eta guk uste dugu partidos estatista, oie, egingo dutela zerbait para que gure independentzia iritsi dadin, uste horretan gabiltza. Ni tampoco los falsos nacionalistas de Coalición Canaria. Zezat izue, eta hau da, emengo diario basko egunkari hau, ez da egunkari eskertiar bat, ez da egunkari gazten horri bat, eta gehien saltzen den egunkaria, referentziako egunkaria, han, Kanaritan, Tenerifen publikatzen da, baina irla guztietan zabaltzen da. Un partido nacionalista no permanecerá impasible mientras su tierra está ocupada por quienes la conquistaron mediante una invasión brutal, con un genocidio que a día de hoy sigue clamando al cielo. Jarritzen du esaten, jarritzen du esaten, eta gero esaten du, los habitantes de estas islas tenían una estructura familiar y social. Formaban una nación que resistió durante casi 100 años la invasión. Al final, el pueblo canario sucumbió ante los invasores porque estos disponían de mejor armamento. Violentziaren antolaketa hobea daukabetik konkistatzaileak, horregatik irabazten du. Pero no por falta de valor, como lo demuestran algunas sonadas derrotas que sufrieron y tal.
Takio esaten du, oso hau zein desantea, haber arkitzen duena. Bueno, esaten du, hay que tener una hoja de ruta consensuada con la sociedad y que Canarias sepa que los nacionalistas queremos que las islas sean un pueblo con un estado y no una nación sin estado, como ahora. Gero esaten du, pixkat hau planteatu duen lehen gizona da hango empresario bat, eskuindarra, plantea Ignacio González un escenario intermedio en el cual el primer objetivo sería que las autonomías se constituyan en estados federados. Eta bal, eta a continuación el archipiélago debe aspirar a conseguir la independencia económica a través de la explotación de los recursos naturales de las islas. Petróleo dago, turismo dago, nekazaritza, eta bal. Bueno, orun hauek esaten dute. Coincidimos con Ignacio González en las líneas esenciales. Aunque convertir a Canarias en un estado federado solo podemos aceptarlo como un paso intermedio. Baina gero esaten du, pero ¿por qué hemos de formar parte de una federación española si España está muy lejos de Canarias, nada menos que en otro continente? Deseamos mantener buenas relaciones con España y los españoles, pero siempre entre iguales, de nación a nación, y de ciudadanos libres que se relacionan con otros ciudadanos libres. Además, ¿para qué necesitamos el paso intermedio del federalismo? No es necesario ni es estratégico. Hay que avanzar hacia nuestra independencia sin perder ni un solo mes, ni una sola semana y ni un solo día más. Artículo da, pasaden abuztukoa. Ni flipauta geratu nintzen, hau irakurri nuenean, ni ez dut olako batzat irakurri Euskal Herrian. Egongo dira, markitan, nit ez dut irakurri. Olako zerbait, hemen. Eta neukan gutako asko bezala Kanarias, ba, atxeden leku bezala, eta ba, turismo, eta bizkat mundu fribol horrekin lotzen da beti, ez? Eta geratu nintzen, benetan, harrituta. Esaten dizuet, beste gauza bada hori praktikara eramatea, Eta, bueno, hola zan artikulu hau. Gauza gilo daude, bueno, ez dizuet irakuriko. Orain, artikulu honen antzeko bat Euskal Herrian bertan. Etorri zen, egin zuen, bueno, laurragoa, baina Iñaki Iriondok sortu, legalizatu ez zutenean, Iñaki Iriondok idatzi zuen garan, eta berriro esaten dut, Iñaki Iriondok gauzak batzutan oso gustura ere gusten ditut, eta bestan ez nagoa doz, eta hau da kasua. Idatzi zuen, Espainiaren, deskribapen, Espainiaren diagnostiko borobila eta zorrotza niretzako. Txapo. Laburtuko dizuet, artikulo luzea zen, laburtuko dizuet, 10 puntutan, esaten zuen. Estatu espainoleko botereek legea eta justizia euren epe motzeko politikaren zulotik pasatzeko erraztasun izugarria dute. Bi, epaitegi gorenak Euskal Herriaz dituen erreferentziak ez dira zuzenak. Baizik eta mediatizatuak daude koloniala izan litekeen ikuspegi batetik. Koloniala izan litekeen ikuspegi bat salatzen du. Txapo, oso ondo. Iru, ukatzen du abertzaletasuna izan litekeen oro, Espainiak, noski. Lau, hemen gertatzen dena ulertzeko interes zipitzik ez dute. Bost, erabakiak aurre iritzi eta interesen arabera hartzen ditu, noski. Sei, legezkotasun itxura emango dioten aitzakiak bilatzen ditu gero. Zazpi, etzaio errealitatea eraldatzea inporta. Lehen esan dizuana, legea ez du betetzen, boteretsua da legea gehienetan hausten duena, berari komeni zaionean. Eztarako dauka indarrare monopolioa berak. Zortzi, Euskal Herrian ikusten denaren eta Espainian interpretatzen dutenaren arteko aldea handitzen ari da. Austurara urbilduz. Austen ari da. Ondo, esan nuen, hori nahi dunik. Bederatzi, goguak emandakoa egiten dute, euren legeak eta trampak. Hamar, Euskal Herrian azten ari da, ostiakoak baino ematen ez dizkion estatu batekiko desatxekimendua. Bale, honen antzekoa da, gutxo gara bera diagnostikoa. Gero, ateatzen duen ondorioa guztiz kontrakoa da. Nik, honen ondoren, ondorio logiko eta zentzuduna, estatu hortatik ies egitea. Zela, pentsatzen duenean, Iriondok kontrako ondorioa ateatzen du. Beti ere ikusi gara, ze zirkustantziatan, bizi garen. Baina kontrakondorioa teatzen du, eta esaten du. Baina ez dute desilusioa edatuko.
jode, nik ilusioa neukan, ba, Espainiatik urruntzeko. Ez dute desilusioa datuko. Alderantziz, datozen udal eta foru hauteskundeak izango dira horren froga. Eta hemen ere dago ideia arraro bat, niri klik edo krak egiten didana, eta hau ere idatzi izan dut. Espainia munduko demokraziarik ankerrenetakoen pare jartzen da. Ados gaude horrekin gehienok. Baina, hola jarri ondoren, gero dei egiten du hauteskundetan parte hartzera. Eta gainera, ilusioz bizi behar dugu parte hartze hori. Nun, eta demokraziarik ankerrenean. Nik ez dut ilusio hori gor parte hartzeko. Eta horre hartzen da, dikotomia bat, oso arriskutsua. Espainia demokrazia ankerra da. Baina gu barroan onartzen bagaitu, orduan, ja ez daina ankerra, ja, duintasunez jantziko da. Edo guk hor izango dugu zerbait irabazteko. Ez da egin. Ikusi dut pelikula bat, pelikula irlandes bat, bueno, irlandesa, Irlandan kokatua dago, John Huistonena, Dublineses, Los Muertos, taite, zautzen duzen oso pelikula polita da, James Joyceren ipuin batean oinarritu dago, eta momentu batean agertzen da, pelikula dago kokatua 1904. Urtean. Eta momentu batean, han, etxe batean, ba, baile badago, eta dago emakume bat, ba, joaten dena bilera republikanoetara, eta bar. Bilera tara, eta bea independentzen alde dago, eta bar. Eta dialogoa, eta hori nahan dago gizon bat, irlandesa, baina idazten duena, egunkari ingles batean, eta neskak esaten dio, escribe usted en el Daily Sport, no le da vergüenza escribir en esa porquería inglesa. Atendio. Eta grazia egin zidan. Imaginatzen duzue, hau agertzea euskal zinearen, euskal pelikula batean, euskal pelikulan ez da agertzen, holakoik. Oie, me enterauk eskriz en el diario basko, no te da vergüenza escribir en esa porquería inglesa? O en la porquería española? O en el país? Del mundo igual zait, Notea, ez daukagu, resorte horiek ez daukagu, geho esaten dio neskak, no sabía que era usted un británico del oeste. Tipo esaten dio, ¿qué es un británico del oeste? Alguien que confía en Inglaterra para nuestra salvación, en vez de depender de nosotros mismos. Sanuel, jode. Chapo. Tago esaten dio, oportara nora zuaz, eta gizona, bai, Europara guaz, hizkuntzak praktikatzera, eta neska esatio, jo, Europara, mendagoazu, Irlanda ez duzu zautzen, Irlanda, mende bale ez duzu zautzen, galguai, ez da gizzer, tal, eta hizkuntzak praktikatzeko hor dakoazu, galikoa praktikatzeko baita ere, eta gizonak dio, ba, galikoa ez da nere ama hizkuntza, ez da gizzer, eta Irlanda, zeke, ba, ies egiten du azkenean. Eta, ez den hau, nik ipuña geho irakurri nuen, James Joyceren ipuña, eta ez da agertzen. Hau ez dago ipuñan. Estena anti-ingles hau, ez dago ipuñan. Estena anti-ingles hau, sartu zuen John Huistonek berak. Edo, bere gidoilariak. Eta pelikula askotan, nik entzun dut, Inglaterragatik, kristona esaten, horretik esaten dugu, independentzia, bai ez, nahi dugu ez, jode, Braveheart pelikulan, Eskozian, Mel Gibsonek egitzen pelikula ospetsu horretan, hor, inglesak etengabe geratzen dira gaizki, violento, ziputz, zistrin, traidore, putakume, eta nahi duzuen era guztietan geratzen dira hor inglesak. Kejak egon ziren, Inglaterran eta kejak egon ziren, ematen zen irudia, inglesen irudiagatik. Baina konplejurik gabe, eta lenguan, pelikula tonto batean, Irlandako pelikula tonto batean, El Pico de las Viudas, deitzen da, bueno, komedia bada, sin más. Eta hor ere, bide iru momentutan, handra batek esaten zuen, sí, los ingleses, bueno, españoles dio nik, beha, ingleses nik ala, pelikula ikusen, los ingleses, llevan 600 años jodiéndonos, y todavía hay que aguantarles, y tal. Ba, escena batzen, eta jo, pasa, eta horrengo escena batene, han txalupa batean eta antzeko zerbait esaten zuen beste gizon batek. Ti, tu eres ingles, jode, llevaiz 500 años jodiéndonos. Zeke? Eta niri hori gustatu egiten zait. Ikusten dut, naturaltasun bat, zu menderatu zaituenarekiko, agertzen dena, pelikuletan,
literaturan eta esparru askotan. Hemen ez. Hemengo gia turistikotan ez dago eskualerriaren historia bat, laburpen bat, guk idatzia lan pedagogikoa egiteko daukagu. Euskal zineman, behar bada kenduta Segoviako iesa, eta beste bakarren bat, eumetro, eta... Bueno, bizpairu izango dira, non agertzen den. Espainia gaizki tratatua baino gehiago agertzen da poliziaren torturak eta poliziaren ankerkeri eta bar. Kenduta bizpairu kasu, euskaraz egin diren pelikula pilo horietan, azken urteetan asko egin dira. Ez dago komentario bakar bat, Espainiaren aurka. Lotsa ematen digu, konplejatuta gaude, ez gara usartzen. Eta kenduko digute diru laguntza Madrilen. Auskalo zer, baina pedagogia falta. Historia oso importante, historia. Agertu egin behar du historiak, eta hortik atea behar dira, ondorio asko. Bueno, bukatzen, bukatzen hasiko naiz, pikin bat, laburtuko dut falta zaidan apurra geho zuek hitz egin dezazuen, eta nire hitzak kuestionatu ditzazuen. Atzo irakurri diot, jakintzu sufi bati, irakurri diot esaten zuen, zure iritziak zalantzan jartzen dituenak bakarrik laguntza itzake. Zu mejoratzen, azten, alegia. Zure konforme daunak ez dizu laguntzen ezertan, bakarrik denbora ondo pasatzen. Baina, zu, hobetzen, personal bezala, edo intelektual bezala, edo estratega bezala, zure itza zalantzan jartzen dituenak bakarrik lagunduko dizu. engainoa, begira. Engainoa, historia ondo ezautzen ez denean, engainoa etortzen da, etengabe, engainatzen gaituzte. Etengabe, eta etengabe. Eta lehen esan dizuet, ez zaitzatela engainatu behintzat. Eta engainatu bazaituzte ez esan. PNV-ri askotan entzun diogu. Bai, Aznar, eta eskuindarra, baina Aznarrek betetzen zuen hitza. PSOE-ek ez zuten betetzen, PSOE-ekoek ez zuten betetzen. Osea, engainatu zaitu, ezta? PSOE-koek engainatu zaituzte. Eta gaina esaten duzu. Lasai, gaiz? Engainatu ninduten. Behintza, lotsagatik ez esan engainatu zaituztela. Eta hemen aipatu nahi nuen, Iñaki Egainak idatzi zuen testu bat, baita ere asko estimatzen duan historialaria, oso lan ona egin du, eta gero iritzi artikuluak eta idazten ditu, eta bat duela hilabete batzuek, esaten zuen, honako hau, eta jo, niri bihotza lurrera eroizitzaidan, hau irakurri nuenean. A veces tengo la impresión de que tenemos contrincantes políticos y enemigos que son pésimos pensadores, se mueven por pasiones. Yo esaten laburtuko dut. A nuestra generación le ha tocado enfrente una clase política de ínfima categoría. Humo con corbata. Son burdos, anclados en posiciones ultramontanas, que citan a la democracia, a los derechos humanos, a la libertad, como podían estar amparando torturas, violaciones, robos y asesinatos, etc. A nuestra generación le ha tocado enfrente una clase política de ínfima categoría. Esaten zuen. Gero, egurra ematen zien, hau guztiei. Eta bukaeran, esaten zuen parrafu bat, ne bilotza puskatu ziana. Askotan horret izaten dut, ez gara konturatzen, ze esaten dugun ere. Lo gaude, ez gara konturatzen, ze aigian esaten. Muitzen gara inertzia batean, eta askotan muitzen gara bostun urteetan zartu diguten. Inertzia baten, eskeben barruan. Esaten zuen, gero, artikuluaren bukaera aldera. Nik esango ditut konturatu gabe, igual, astakeria batzuek. Bueno, en cambio, la parte que ahora se arroga la victoria, los vencedores de este relato, que están construyendo vencidos, ya está demostrado siguiendo la estela de Sun Tzu. Bueno, se entendu. Bueno, los que se arrogan la victoria y tal, español, leiburuz, arida, en campo abierto son tan frágiles como Don Elorza en su derrota. Era mentira lo que decían. Jamás han sido tolerantes, respetuosos, ni siquiera muchos de ellos demócratas. Nos quedará la duda de por qué hemos perdido tanto tiempo en salvas. Alegia, tonto accidente, una clase política de ínfima categoría, humo con corbata, baina zu engainatu zaituzte 50 urtetan. Eta orain konturatu zara, era mentira lo que decían. No eran lo que decían. Tan izaten, jode, Iñaki,
edo haiek ez dira hain tontuak, edo gu, ni jarriko naiz berarekin batera honetan, hain azkarrak. Ze haiek tontuak izan da, engainatu bagaituzte, 50 urtetan, nola ez gaituzte engainatuko, beste urtetan, lasera, ez dute esfuerzo intelektual handirik egin beharrik. Guk, nahasmen hau daukagun bitartean, gure baitan, errez engainatuko baituzte. Bueno, engaino horrena. Eta bukatzeko, azken topikoa, gero ekarri zuet, independentziaren formula. Jendeak askota esaten du, bai, hori dena ondo, oh, baina zein da bidea? Hemen daukat formula. Paper bat dien. Errezeta bat. Eta hau da, Leninek zekoana bere exilioan, uste dut Austrian egontzala exiliatuta, Leninek Errusiako revoluzioa holako papel bat dian zekoan, dena jasota. Pausos, pauso. Beste ideia bat, kalte handia egin duena hemen, eta graitzen duena egiten beste topiko bat, da sedukzioarena. Lehen aipatu hizkuntzarena, ez da placer estetikoa hizkuntzarena. Sedukzioarena. Sedukzioarekin jarraitzen duen hemen, ni ikusten dut artikulu askotan, sedukzioaren goraipamena, tal, eta sedukzioaren ideiaren gainean, antolatu zen erregearen bisita baita ere, irakurri nahi dizuet, abenduaren 10ean etorritako bi artikulu, bo, laburtuta beti ere. Floren hau izek idazten zuen, garan, egun hartan, eta esaten zuen, beste gauza askon artean esaten zuen, zer eginen du Pepek erronka honen aurrean, nik idatzi nuen ondoan, eta zuk zer eginen duzu. Esaten du beak, historikoki eskuinaren erantzuna itxikeria izan da. Hauxe izanen da dagoeneko ikusi dugunez eskuineko sektore batzuen joera. Baina nagusituko alda, denak daude ados Espainiar eskuinaren barnean. Ez dago bestela pentsatzen duen inor. Alega, aida, galdera egiten Espainiari, aber ez dagoen inor guri laguntzeko prest. Eta nik erantzuten nion, eta PSOEn, ez dago inor, lehen esaten zen Zapatero, hasi zenean bere lehen lege aldian, piztu zuen itxaropen asko, euskal, ezkertearen artean, bai, Zapatero ezberdina da, talantea dauka Zapatero, bai, egon ginen Zapateroren zai, esperando hago dot bezala egon ginen, eta etzan etorri. Ta honen azpiko ideia, da, betikoa, sedukzioarena, sedukzioarena desatea, bueno, orain etari gabe, oso txarra izan gara, eta orain etari gabe, ona garela demostratuko dugu eta maiteko gaituzte, eta lagunduko digute. Eta horrek ez du funtzionatzen politika. Politikan funtzionatzen du indarraren ekilibrioak. Eta desekilibrioa baldin bada, zure kontrako baldin bada, galdu egingo duzu beti. Eta zure aldeko baldin bada irabazi egingo duzu. Ja, onak eta txarrak, ez du, politika ez da bereizten onak eta txarrak zeintzu diren. Orduan, galdera honi, erantzuten zion, horret izan dizuet, kontraesana dagoenean dago estrategia gabezia. Egunkari hartan bertan, Florenek idatzi zuenean, egunkari hartan bertan Iñaki Gainak idatzi zuen. Eta kasu honetan gustatu zitzaidan idatzi zuena. Zemen, esan behar dira gustatzen ez direnak eta gustatzen dinak ere bai. Hori da justizia. Eta jarri nion hemen ondoan Floreni, Florenek galdetzen duenean, denak ados daude Espainiar eskuinaren barnean. Ez dago bestela pentsatzen duen inor, nik ondoan jarri nion. Ez dago inor. Eta Iñaki Gainak esan dizu hori ondoko horrean. Orduan, iragusten dugu, Iñaki Gaina, eta esaten dio, hai una labor, bueno, artikuloa zan El País del Olvido, Espainiak nola jokatzen du noa, inetaren da, bueno. Hai una labor sistemática de la que participan medios de comunicación para denigrar al sector social vasco que durante décadas plantó cara al Estado. O sea, hai una labor sistemática, vale. Fruto de esas manipulaciones descarnadas, la sociedad aparentemente neutral recoge el mensaje y lo recicla. Los resultados son espeluznantes. Nun kontatzen ditu kasu batzuek, eta gero esaten du, España ha sido tradicionalmente el país del olvido. Olvido para dar paso a la manipulación. Patzen ditu beste kasu batzuek, eta horrengo parrafoatan esaten du, un olvido histórico, transversal y multidisciplinar, que ha unificado sorprendentemente a buena parte de la clase política española. Ha unificado, sorprendentemente, a buena parte de la clase política española. Ni izan nuke, a toda la clase política española.
askotan uste dugu esker batua, federalista, hor da dako, nebulosa batean dago. Bueno, por eso, llama poderosamente la atención que un país como España, que ha echado raíces en su construcción institucional y colectiva con el olvido de las atrocidades que ha cometido a lo largo de los siglos, marque su futuro más cercano a través de la memoria de víctimas de ETA. Bueno, me pasatza. Orun, Florenen galderari, egainak erantzuten dio ondoko. Hau da, pixka benik esaten duana. Kontradizioak, ez. Politikan ez du balio. Eta gaia borobiltzeko, eta ja, ba, oantxe bukatuko. Gaia borobiltzeko erakorren aizuet, Joseba Ariz Navarretak, beste itzaldi batean esan zuen gauza intesgarri bat, sedukzioari buruz. Liluratu, bestia liluratu, ezta? Bestia erakarri. Esan zuen Josebak, politikari batek pentsatzen duenean, arrazoia izan da, edo arerioa konbentzituz, lortuko dituela bere helburuak, oker dabil. Politika indar fisikoarekin, violentziarekin lotuta dago. Erakunde politiko guztiek, estatu guztiek, violentzia daukate beren oinarrian. Violentziaren bidez sortu izan dira, eta violentziaren bidez mantentzen dira. Eta violentzia hori da, nik esaten dut. Edo efektiua, edo virtuala, violentziaren mehatxua. Zuri deitzen dizunean, Kartaba jasotzen duzunean zuk, gas naturalarena, ni jaso nuen bezala, esan ez ba ezur revisioa pasatzen, moztuko dizu gasan eguan. Hori da, violentziaren mehatxua, violentzia virtual bat. Eta ez badut pasatzen, revisioa moztuko idate gasa. Ta, gaurko bezalako egun batean, hotza gilko naiz, 80 urte baldin baduzkat. Hori da, estatuak erabiltzen duen mehatxu askotan ez gara konturatzen. Oso violentua da, estatuak gurekin egiten duena. Sistema politiko bat aldatu daitekeela pentsatzea, arerioa konbentzituz edo arrazoia daukagula erakutsiz, eta horrela, arerio horrek emango digula eskatzen duguna, utopia hutsa da, lelokeria da, eta benetako politikoek barre egiten dute horrelako kontuekin. Errege magoetan sinestea baino, sinestea bezalakoa da. Eta Euskal Herriak badirudi horretan sinesten duela mendeetan zehar. Arerioa konbentzitzen saiatzen da. Lehenengo, herriko jendea konbentzituz. Gero, Madrilera joan, han ikaragarrizko diskursoak egin, eta handik ezer gabe itzultzen dira, honako hau pentsatuz. Baina arrazoia guk genuen, Madrileko horiek dira maltzurrak eta gaiztoak. Eta niri, hau behau izan ditatzo kazetari batek elkarrizketain zidanean. Ez aitza zuritzen, demostratzen badugu gu ondoari garela eta bestiak geratuko dira maltzur bezala Europaren aurrean, eta zanion, ez politikak ez du horrela funtzionatzen. Importantea, arrazoia edukitzea baliz bezala, dio Josebak. Arerio ez da arduratzen diskurso ederrak esatearekin, ezetz esaten du eta kito. Horrela daramazkigu urteak eta urteak. Eta herria, noizbait joan izan da tren geltokira. Madriletik ezer gabe itzuli direnei, hain onak izateagatik txalotzera, eta onak izan direla, esatera. Bueno, eta amaitzeko, gauza simple bat, agurra. Agurra da nire azken hitza. Independentziaren funts, osagaia, funtsa, sustantzia, oso simplea da, bi osagai dauzka. Agurra, agurresan, zu dependiente eduki nahi zaituen ari, despeditu behar duzu, eta antolakuntza, zure bizitzarena, bizitza politikoarena. Agurresan eta antolatu. Funts, sustantzia horren gainean, antolatuko dira beste ekimen guztiak. Eta agurraz pentsatzen ari nintzela, detaile txiki bat, Joseba Egibarrek elkarrizketa batean esaten zuena. Ikus dezazuen independentzia hemen nola bizi dugun. Egibarrek esaten zuen momentu batean, Bilduk arra hartu zuenean diputazio eta bar, da Egibar eta pixkat haserre zeren, eta horren esaten zuen Joseba Egibarrek. La clave está en plantear objetivos concretos y creíbles. Objetivos que enciendan la chispa del compromiso personal y colectivo, sobre todo de los jóvenes. Hoy zamba, nola lortuko zu PNV, berriro ere jendea erakartzea. Tanik azpimarratu nuen creíbles. Objetivos
hay que plantear objetivos concretos y creíbles. Tan idatzi nun azpian. Zer ez da creíble, eh, Joseba? Independentzia ez da creíble. Gauza creíble ez den gauza bakarra, hemen, Euskal Herrian gaur egun. Politiko entzat da, jende gehien entzat da, independentzia. Txorotza dartzen zaituzte. Eta agurrari buruz prestatzen egin itzela, Euronewsen agertu zen, etzen agertu Espainiako kateetan, beste inor nik ez nuen ikusi, egunkaritan ez nuen ikusi, Euronewsen agertu zen emakume beltz guapa bat, eta zan Jamaikako lehen ministrua. Dakizu hori? Agur esan diola Inglaterrako erreginari. Bueno, Jamaika egintzen independiente duela proeta maurte, baina zegoen Commonwealth edo, deitzen den elkartoren barruan, eta horko denen buru omen da, Inglaterrako erregina omen da Commonwealthen dauden zea guztietako, bueno, ordezkar instituzional gorena edo, nahiz eta efektiboa ez dan bere boterea. Horren, agertu zen telebistan, agur karta bat irakurtzen emakume hau. Eta esan zuten, la nueva primera ministra de Jamaica cree que es hora de cortar los lazos del país con la monarquía británica. En su discurso pronunciado durante el Bonaval, Portia Simpson Miller ha dedicado algunas palabras de elogio a la reina Isabel. Pero señaló que ha llegado el momento de que el país tenga su propio jefe de Estado. Eta esan zuen, honek, españolesa, apuntatu nuen, ba, estizuet, eskara itzuliko. Vamos a iniciar el proceso de separarnos de la monarquía y convertirnos en una república con un presidente indígena como máximo representante del Estado. Eta, no, zuma kumederra, da, patxadan, itziten aizan, eta nire asko gustatu duzitzaidan. Eta hor ikusi nuen, pixka bat, gure prozesuaren bukara. Independentziaren prozesua, noiz bai martxan jartze bada, ni bukaeran ikusten nuen, ez dakit nor hori egiten, eta nor izan litziteken, eta norbait, esaten, bueno, hasiko dugu Espainiatik aldentzeko prozesu hau, eta hemendik aurrera bihurtuko gara, ba, estatuko ordezkari goren, bertako lehen ministro bat izango duen nazioa. Eta nire aldetik, ba, momentuz besteik ez. Zortziterriak ditugu. Formula, ez duzu, nik esan dituan gauzetatik ez duzu atera zuek ondorio bat, hor daude denak, esan dituan gauzen artean. Bueno, hau jolas bada, ez dut politika frivolizatu nahi. Baina ez da ere batzutan, joe, politikarekin ibiltzen gara batzutan, erligio bat balik bezala denak oso serio, da, ez da ikzer, estrategia, papan, hitz egiten. Bueno, formula oso erraxa da. Pedagogia, esan dizue pedagogia, hau nekoratu nahiz gauza batekin. Omniun, talde honek, Katalunian jarri zuen ekimen pedagogiko bat, oso polita, izan zen, irratian kuñak jartzea independentziari buruzko datuak ematen. Ta kuña horiek jendeak erosten zituen. Zuzaten zinen interneten, esaten zenun, erosiko ditut bost kuña. Kuña bakoitzak, balio du, 30 €, jodezan. Erosten zenitun bost. Eta agertzen ziren zure bost kuña horiek urrengo egunean. Eta jendeak erosten zitun, eta irratian entzuten ziren. Zaitu hain jarraitzen duten, nik irakurri indut hori egun gara. Informazioa. Informazio, era askotakoa, informazio kulturala, informazio deportiboa, informazio ekonomikoa, modu askotakoa. Pedagogia. Bueno, eta formula oso simplea da. Formula dauzka bost pauso. Lehenengo, deseoa. Deseoa piztu, jendearengan. Nahi badugu, ez badugu nahi, ez erabiltzen badugu, ba, jai, da. Bueno, deseoa. Bigarrena da, pedagogia. Pedagogia politikoa. Egin, deseo horri buruz. Hirugarrena da, diagnostikoa. Diagnostikoa da, hau gola, exacto. Diagnostikoa ez du izan behar, bai, hemen punta ustakita gola da, nu ez, diagnostikoak beharru pun. Eta hemen oso jende ona dago, intelektualki, neu izango naiz kaskarrena egual. Gertatzen dana da, arpegi pixka bat daukoa jende aurrean hitz egiteko. Eta beste batzuk ez dira usartzen. Baina hemen, prestatua dagoen jende asko dago Euskal Herrian, hemen daude zerebro batzuek, izugarriak, politikoki.
pixka da bazterruta egon arren. Diagnostikoa. Diagnostikoan aztertu behar da, egoera zein dan, historia nolako izan dan, eta egin dituna akatsak zeintzu izan diren. Diagnostikoaren gainean osatzen da estrategia. Eta bukatzeko, estrategiaren gainean osatzen da batasuna. Helburu hori lortu nahi duten guztien batasuna. Batasun politikoaren aurretik beti egon behar du batasun estrategiko bat. Bestela nahasmena etortzen da. Batasun estrategikorik gabe, hori ditzen zaio politikan, irakurri egin dut pixka bat politika eta nazioen historia eta urteotan beste gauza askoan artean. Deitzen zaio likidazio estrategikoa. Herri bat galduta dabilenean gurea bezala dago estrategikoki likidatuta. Likidazio estrategikoa. Hemen hori egondan eta hori nahi du etsaiak egotea. Orduan, batasun estrategikoa aurrekoa da. Batasun politikoa baino, gero dator batasun politikoa. Ez badago batasun estrategikoak, batasun politikoak ez du funtzionatzen. Alderdi batek gaizki egin ditzake gauzak eta gaizki egiteko hobeda ez elkartzen egin. Gaizki egin behar baituzu gauzak, zuk egin, nik ez ditut egingo. Zuk egin. Eta gaina jende aldan jende gutxina eramaten baduzu hobe. Hortara salbatuko gea hemen gehiago. Zure akaso hoietan galdu gabe. Eta hori da, formula nik planteatzen duan formula hori da. Beste batek, ateak beste formula bat, eta lortu beharko du konsensu bat. Deseoa, pedagogia, diagnostikoa, estrategia eta batasuna. Eta bueno, ba mila esker, hausia zan nire. Nire itzalditxua. Bueno, ez dugu denbora asko, gauzak esateko eta hola, amaos ba minutu edo sentitzen du, baina ni gau prestatzen lana egin dut, eta hor du. Atera nahi nion etekina nire lanari, sentitzen dut. Esan dit antolatzailei, urren antolatu beharko dugu behar bada, tertulia soila izango den ekitaldi bat. Soilik tertulia jendearen artean, igual urrengoetik ekitaldi batean ez da egit. Markatuko idazu ez, zuei denbora gutxi utzi izana. Ez da, komentariorik edo zerbait edo. Igual gehiagitze egin dut igual. Gabon. Bai, lehen aipatu dut diagnostikoa zea, eta bat niok ikina doz, eta ez memoria aipatzea nian da, ez hemen memoria asko aipatzea beti 36 aurrea, ez? Baina adibidez, Donostin ba, lortu zen eta estatu dunde bai, estatu espainolian, ba, nola beteo kale frankistak entzia, ez? Baina hemen adibidez, konkistator, 5 urte jartzen bezala, eta adibidez, uhandikan Donostin daude Reyes Katolikos kalia, ez? Eta hoi ze konfliktua muina dan, ez? Eta nire uste, jendiare ez tala jabetzen de, olako kaliak eta olako izenak ze izan egin. Da, askotan memoria biretze duela, gerra zibil espainoletik anonea. Da, hausnarketa bestik ez, eh? Bain. Kalearen izenak ipinita kendu egiten dira. Hain ikusi dugu, Sevillan kendu dute, Pilar Arden kalea kendu dute. Hemen kendu lehik, Reis Katolikos ere. Bildu dago, hain, udaletxean, eta kendu lehik, baina ez dakit hor ze konsensutatze gauza behar diren. Gauza taktikoak. Oroitu naiz lehen gauza bat egin hor, jende artean dago Jon Urrujulegi, estimatua dut baita ere, eta behin artikulu batean salatu zuen Donostiko udalean, sarreran, zerbait galdetzera junetan nola, ba, espainolez erantzun zion, sarrerakoak, eta behar salatu zuen artikulu batean. Eta geho esan zion, no, pero tal, esan zion, no, este sabe gallego, si quieres, eta orduan zeuden bi personan, sarreran, eta batek espainolez atendi dit. Zezakeen, eta bestatek gallegoz, eta behak salatzen zuen hori, eta ze oso lotxagarria zen Donostiko udaletxean, ez egotea, euskaraz atenditzen zintu norbait,
sareran. Eta galdetu nahi nuen, aber arazo hori konpondu den, orain, bildurekin edo ez. Ez da egit? Izan zea, Jon, Donostiko udalean, aspaldin? Aber, konpondu den, arazo hori, esaten dut. Edo jarri duten euskaldun bat, edo... Nik uste diate hor, ayuntamentuak, ayuntamentuko kudeak eta funtzionariak hori baino planteamentu seriagoa behar dutela. Eta ez, bildu sartu dala eta bako esatea, aldatu da, osea, 500 urtetan egin dituzten erakundeak oain golpean aldatzea nola ikusten du posible. Nik uste dara emizi, instituzio horiek ba, zehatu imarko diela, akaparatu imarko diela, nolabait, politikoki, eta gero maioriaz erabaki zer egin behar den. Ni bazekiat maioria, osea, demokraziak ez lukela egon behar oinarrituta maiorian, baizik eskubideetan. Herri batean antolatzen baldin bada zaborrak zein bildu behar ditun, eta herri hortan, maioriak esaten baldin badu, bueno, ba, zaborrak hemendik aurrera beltza bilduko dituzte. Bueno, ba, maioria zartutako erabaki izango du, baina ez du izango demokrazia. Ba, horren gisara bizi gaituk erabat danean. Orduan, ba hori, gu gaituk, herri hortako beltzak, eta beste dituk maioriaz, erabaki dutenak. Baina... Gauza serioa dek, eta ez galdetu, bildu sartu bat, baina aldatu da hori, ez giat, nik ez giat, baina iruditzen zaidak. Onan entorrelak horatu naiz, eta bai. Haber, aldatzen ari dema zerbait, ez da, edo ez, edo. Egin beharko dugu aproba, haber. Bueno, Paco, nik erantzun mozioa galdera horri. Atzaldeon, Jesus. Bai, atzaldeon. Laura hundi bat, haure. Bueno, konkretuki indekan galderari erantzuteko zango diat. Hor, Euskal Gintza gauk eta elkartzen gaitu lehen ere, bai ez? Aurreko legislaturan Behola zehola eta, Ainhoa Behola zehola eta ere elkartzen gintuan. Eta ari kritika egiten genioan, ba, zenbait gauzetan ba, beraz zegoelako ba, koalizioan eta bar, ezta? Eta ordun kritika. Ba, oin ere kritika egiten jarraitzen di hau, Euskal Gintzatik, alegia, eta horreak junginen bitan, tokatu zitzaiguan erdaldunak zareran, municipal euskera zetze egitenak. Eta keixua egin ja, nik ez zikiat hemen dagoen nerea. Kontuadek nerea txapartegi zuzendu zuela, eta gaur egun ez dela gertatzen elebakarra egotea, edo baizik euskera zartatzea bermatua zigo. Ongi. Ja, oso importantea dira, eguneroko bizitzako gozoie, oso importantea. Ze utzi zaituztet, plantxatuta utzi zaituztet? Akituta, erabat, nik piztu nahi nuen zuen gogo eta pixka zuen garunak, honi pensatu dut. Piztu ingo nitula eta lokartu egin zaituztet. Entzentitzet. Nik euskaldun bezala gauza bat esan nahi dut. Anestesiatuak omen gaude. Eta memoria ere anestesiatua dugu. Baina herri hontan zoritxarrez euskalduna gutxiengoak dira. Eta euskaldunen jasotzen duten mezua, euskaldunen abotik, erdaldunak direnak galdu egiten dute. Eta portzentai handi bat dira. Eta euskaldunok gutxiengoak izanik, ze arraio egin dezakegu egoera horren aurrean. Oso importantea baita mezua, komunikabideen gandik jasotzen dugun mezua. Eta euskaldunon mezua modu batekoa da, ez beti, baina bada. Orduan, euskaldunak ez izan da, nola jaso diteke... iritzi asko.
Ez da, galdera erretorikoa da, pentsatzekoa. Bai. Ez nik ez dut erantzunik horren aurri. Eta egoera... Hori nik uste dut gaur egun... Desekilibrio linguistiko batean. Adinaren arabera, badia urte asko hemen ba, aurrei euskeraz erakusten zaiena, eta naiz eta erabiliez ba, dakitenak izango dira bai gutxiengo bat zeharo euskeraz ulertzen ez duna. Baina gure herri honetan gaur ez dut uste hori esan daitekenik. Bueno, ni posten naiz ematen du hemen arazo larria 500 urteko arazoak erresa dela konpontzea, formula magikoak eta hori, baina nik bakarrik gogoratu nahiko nuke lenguan adibidez Otegi kartzelan dagoela eta da ekintzaile politiko bat edola, ez? Eta hemen ilegalizazioa jarraitzen dute gaur egunkarian bertan irakurri izan du sententzi bat, ez dakiz zer ilegalizazioa beste 700 preso daudela, bueno, marifikera garriak. Eta nik uste hemen errepresioa jarraitzen duela, ez ezakit, ez, aber nola ikusten dazun hori, ez hemen ematen du bain bapatean, ez, bueno, zuk esaten dezu ez dira galtzak aldatu, baina errepresioa jarraitzen du, eta ilegalizazioak eta hori, eta bain ikusten baldin bada olako gauza bat, ez, posible baldin bada, ba, gauzatzea edo hori, ba, bere aletorriko dira errepresioa eta ilegalizazioa, iruitzen zait, ezakit, ez, nun... Ez dut erantzunik horren aurrean, ez? Merpesio eta jarraitzen du noski. Horre behak igual adierazten du aro berri bat ez dela eritsi. Ze alde batek jarraitzen badu errepresioarekin. Zeinek eta kar berritasuna. Alde batekoa bakarrik, ez? Hori Ezker Abertzaleak askotan esan du, hau da, gure bide individual bat da, ez da? Baina ez da desaktibatu, ez da estatuaren errepresio bidea, eta hor daude, bai, presoak eta Otegi eta... Bai? Hori arazo potolo bat da, hori da, gure herri daugana arazo potolo bat. Presoena da, oso arazo potoloa. Eta nik uste dut hor, Espainiak hori luzatuko duela nahi aina. Luza dezakela, beak hori nahi aina. Oso zaila da, hori bere eskuetatik entzea, arazo hori bai dagoela. Horren korapiloa bai dagoela bere eskutan. Eta hor dago arazo potolo bat. Eta nik dut konpondin biderik horrentzako, arazo horrentzarako, horrentzako ez daukat. Konpon biderik. Iruditzen zait, irango duela urteak eta urteak. Ez nuke nahi, noski. Ba, oker banengo be. Baina hori izango da, zaila izango hori Espainiari eskutatik entzea. Eta hor bai beharko dela dena, pedagogia modu guztiak. Eta hala ere gutxi izango dira. Besteik gabe, ez dakit, ba, jakin dezazuen besteik gabe, atorren, a ber, azkenengo, Mikel, ben aurrin. Mikrofonoak in, nahi. Ber, euskeraz nahiko eskaso egiten dut, orduan euskeraz, erdera, zegin godet, ja, nola ez dago inor, hitza eskatu duena, ba, erdera zango dut. Yo la impresión que he sacado de lo que ha dicho Paco es que funcionamos como un pueblo indefenso, como un pueblo que no tiene ningún tipo de defensa. Entonces nos hacen lo que quieren, cuando quieren y como quieren. Y eso tiene unas razones, tiene unas razones históricas. Hemos sido sometidos por imperialismo, no solo el español, un poquito del francés, que es de armas tomar también. Pero además eso nos ha condicionado de alguna manera. Y luego hay una cosa muy sencilla, es decir, los franceses son 60 o 70 millones de personas, unos cuantos. Los españoles también unos 40, y nosotros sabemos que somos poquitos y encima con una cohesión más bien escasa, porque, en fin, por varias razones.
Entonces, como yo creo que eso pesa como una losa, es decir, que incluso si para la gente euskaldun o la gente navarra, como queramos llegar, como queramos decirlo, que se atreve a pensar libremente, decir, oye, yo soy un estado pequeñito, soy un país pequeñito, pero tengo todos los mismos derechos igual de grandes que el de los demás. Pues esa losa, y además la agresividad constante de esta gente, porque es constante, no pierden una, por muy pequeñitos que seamos ellos, están dispuestos a machacar siempre que tienen ocasión, pues entonces produce ese sentimiento de indefensión. Eso en psicología tiene un nombre, incluso se llama indefensión aprendida, ya es que lo tenemos aprendido de generaciones. Entonces, como no atreverse nunca, ni siquiera atreverse a pensarlo, y claro, muchísimo menos atreverse a ser, atreverse a hacerlo, atreverse a dar un paso adelante. Yo creo que eso es muy importante, porque se ancla en un complejo de inferioridad como pueblo muy, muy grande, muy potente, que es el que nos impide, yo creo que en gran medida, intentar siquiera soñar o siquiera pensar que podemos lograrlo. Y es algo en lo cual yo creo que es importante reflexionar. Y hay una especie de cosa que yo creo que habría que trabajar mucho, que es Euskal Arrotasuna. O sea, lo que se han hecho otros colectivos minorizados en otros temas, sacar esa especie de Arrotasuna y ponerla a funcionar. Cuando vamos a la calle, ejemplos simples, ¿no? Los vecinos, todo el mundo, buenos días. Nos dicen, hay gente que dice buenos días como dice, viva España, y solo le falta decir, y arriba Franco, ya empezamos el día así, ¿no? Es que es curioso, ¿no? Entonces hay un montón de detalles que habría que trabajarlo, pero tampoco hay un referente claro. Yo he vivido en el extranjero unos cuantos años y me aluciné de lo claro que ven las cosas en el extranjero cuando le dices que eres vasco y explicas un poco y tal, vosotros queréis la independencia, claro, queréis libraros de eso y tal. Cualquier extranjero te dice de cualquier nivel, no hace falta ser. Llegas aquí y esto es un asteborraste, no, yo creo que tal, que cual, que no sé qué, una especie de jaula de grillos, que absolutamente no me extraño tampoco que estemos todos como muy despistados, porque eso es el caldo que se respira aquí en el país. Y cuando has estado fuera y ves con la claridad y la sencillez que todo el mundo lo ve, me refiero a extranjeros, y luego llegas aquí y esto es una ceremonia de la confusión tremenda. Pero nada más, quería simplemente dejar eso contado. Bueno, abixo haman digute ya bukatu merdula. Jakin dezazuen besteik gabe gustora izan bazeatea errepikatzeko gogoa izan ezkeo norbaiti gomendatu, datorren asteazkenian Bilo Kafe Antzokian berrize Pako Aristik itzaldia emango. Besteik gabe eskerrik asko totzatik handa, Pako Ibeare bai, eskerrik asko. Bai, zue, eskerrik asko.